Sondo, gauzak, denboakin abixatzen. Ioiazu? Zuzea bi? Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, urteko azken bigarren kafera. Kafe makina itzaliko dugu eta urtarrian bueltatuko gara. Atxedena behar dugu. Urteak askorako eman du eta lehenengo gonbidatua Mireia Delgado izan zen, pedagogian lizentziatua eta azken 10 urteetan ikaskuntza prozesuak, hezkidetza eta haur literatura uztartu dituen kontalaria. Eta urteko azken gonbidatua Edurne Barriola izango da. Zaldizketa egitasmoa aurkeztuko digu eta giro goxoan ariko gara berarekin. Eta tartean, 100 gonbidatu. Gaur zaldiekin egingo dugun bezala, tarte ugari eskaini dizkiegu animaliei. Xabi Arrese txakurrak hezteko eta bizitzeko Kangune zentroko kidearekin aritu ginen azaroan eta aurretik beti zurekin maskoten beilatokia ezagutu genuen. Astoaren mundu eguna ere ospatu genuen eta horren harira aritu ginen astoterapiaz. Eta txori ugari ezagutu ditugu Akaitz Sarasolarekin, adibidez, Ibis eremita famatua. Tamalez, bere azalpenak eman eta aste gutxitara albiste hau jaso genuen. Hil eginda Berbintzanako Ibis ermitaua. Antza denez, hegazti harrapari batek akabatu zuen Kadizera bidean zioala. Denetik landu dugu Sarasolarekin, erleak eta eztia, basoen karbono xurgaketa gaitasuna, infraespezie liburuaz ere hitz egin zigun. Egia, literaturaz ere askotan aritu gara, ez bakarrik berarekin, eukenen larrarte izan da aurtengo gure kolaboratzaile berrietako bat, eta hementxe etorri zaigu liburua besapean hartuta, hautsak arrotzera. Momentuz, liburu hauei heldu diegu. La asistenta, les gratituds, beste zerbait, gaur ere hemen izango da, eta trilogia bati buruz ariko dela uste dut. Izorratu indapada, igo gabe, jasonatu iteu, emate bai oso. Bai? Osea, hau eukita, faderra hemen eukita, emate oso, eta sonatu iteu. Izorratu igual konfigurazio kontun bada, aldatu igual induta. Esate dute ez dala entzuten musika. Musika ez dala entzuten gorkak. Salida ondo konfiguratu dakezu. Urdailak ta neukotzak Kafia nahiago Bueno, Javier Muguruza kafea aipatzen du eta esan behar dugu, Lander Kornago izan dela urteko beste fitxaje izarra, sukaldarik gazteak denetarik erakutsi dugu. Nola prestatu plater tailandiarrak, Gabonetako menuetan zer eduki behar dugun, hegaluze kontserbak nola egiten diren. Goiuri ez jarraitu, gozea nabaritzen hasi naiz eta. Hobe, musika kaso aipatzen badugu, ezta? Maialen Telabidek musikaren historiako masterclass ugari eman dizkigu 2025 honetan. Anakronismo eta irudimen musikala, Boulanger Gaizpak, Toshiko Akiyoshi, Eusko Fusioa. Bueno, tira, eta zenbat elkarrizketa akustiko egin ditugun, badakizue, asteazkenetan horixe izaten dela gure berezitasuna. Zakit, aurtengo urte honetan, Arima Soul egon da, Jurgi Ekiza etorri zen, Zinez, Arribitxi, Uxuek ere Jeta, Xak, Aria, Amaia Miranda, Bidaiak, Ondora. Amets baten artetik ala, logaltze baten korapiloan, itzarruntura auskatzean.
anonimo baten parian, dardara sentiarazten aldidan. Eta musikari eskorekin egoteko aukera izan genuen Durangoko azokan. Badakizue, urtean galdu ezin ditugun bi hitzordu dauzkagula. Donostiako zinemaldia eta Durangoko azoka. Zinemaldian, Lara Izagirrek El Regalo orkestu zigun, Jon Elaspiurrek Karmele, Lur Olaizolak Variazioak, Moriartitarrek Maspalomas, Sara Fantobak Jone batzuetan, Koldo Almandozek Zeruagoak. Eta Durangoko azokan aldiz, Uxue Alberdi, Arkaitz Kano, Olaia Intziarte, Ruper Ordorika eta Eitzi elkarrizketatu genituen besteak beste. Egun ederrak pasa genituen, lehenengo aldiz, hotzik gabe gainera. Tira eta duela gutxi Gernikako Astratik irratsaio berezi bat egin genuen Guggenheim Urdaibai makroproiektuak aurrera ez duela egingo ospatzeko Busturi aldera joan ginen eta Astra Kulturfaktorian goxo hartu gintuzten. Bihar beteko ditu Astrak 20 urte, tira, ondo esaten hasita eraikinak gehiago ditu, baina abenduaren 24 batean okupatu zuten herriko hainbat kidek eta horrela 2 hamarkada hauen ibilbide hasi zen. Ekintza ausarta eta ederra gaurko egunez gertatutako hau bezala entzuna di. 1988ko abenduaren 23an, Olentzeroz jantzitako ekintzaile bat Algezirasko espetxeko leiho batera kateatu zen, euskal presoen euskal herritaratzea eskatuz. Pikotxa batekin horma eraisten ere hasi zen. Bai, eta Espainiako polizia ekintzan parte hartu zuten 3 lagunak identifikatzen ahalegindu zenean, kateatuta zegoena Olentzero gisa identifikatu zen eta atxilotuta eraman zuten. Ezkero, Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero! Berandu dator! Askoa gaixotuko zen! Mendian bera ikusi dute. Ara! Gonagorri bat! Olentzero gonagorriz, bai dontore! Mari Domingi da! Badatozela! Gaur denok elkartu gara muxu da besarkada. Goiz-goizetik etorri gara denok. Bueno, badakizu Olentzero urtero jaisten dela menditik, bada urrengo urtean ere horixe egin zuen. 1989ko abenduaren 23a zen, eta Olentzero Algezirasko espetxeko horman zintzilikatu zen berriro, bertako presoak askatu asmoz. Erreminta ezberdinekin ordea, Eguberritako pertsonaiaz jantzitako ekintzaile bat laguntzaile batekin zintzilikatu zen kartzelako leihoetan, mailua eta rotafleixa eskuetan, eta hormak eta barroteak hausteari ekin zioten. Presoekin elkartasuneko 7 kide atxilotu zituzten ekintzagatik. Hau, ez dute gabonetako ipuinetan kontatzen. Etorri da jitipila tapa, menditik lanera, jitipila tapa. Olentzero etorri da jitipila tapa, menditik lanera, jitipila tapa. Gure plazara, urtero bezala. Etorriko da Olentzero, baina gu ez gaitu estudioan harrapatuko, izan ere, esan dizuegun moduan, hauxe izango dugu urteko azken irratsaioa. Edurne Barriolarekin zaldiketa proiektu ezagutuko dugu, zaldiak eta hizketa uztartzen dituen egitasmoa. Izortze Santin Gomezekin urteko azken zientzia klase izango dugu, eta urte garai hontan ohikoa den moduan, 2025aren errepaso moduko bat egingo dugu. Eta lehen aipatu bezala, Euken Elarrartek beste liburu bat aletuko digu. Tira, zehatz esateko, Rebeka Jarrosen trilogia zarituko gara berarekin. Goiuri urteko azkenari ekiteko moduan gara, hau da opor eta polboro usaina. Bai, entzule, urteko azkena dugu. Abenduak 23 ditu eta aste artea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Zuekin Julen Goikoetxea horregozo. Egunon. Zeratik egiten duzu barra, Julen? Hemen oraintxe sartu da estudiora, horrela goitik bera tapatuta, euriak asko batekin eskuan, eta kosta zait, euken larrarte bera zela konturaz uste nuen, beste norbait zela, beste intentzio batzuekin, baina ez, euken larrarte da, eta esan digun ekatuta datorrela, Motomari bat! Bueno, tira eta neroni ere hementxe nauzu, nik Goiuri Zaizarandia naiz, eta gaur hementxe hariko gara buruz burukoan, Julen eta biok, naiz eta eukene iritsi den, eta bueno, eskerrak, barrerako behintzat, minututxo batzuk eskaini dizkigun dagoeneko. Ulertzen dute zergatik dagoen ekatuta, Liburuaren gatik. Ekarri duen liburu tzarrori ikartzen bakarria. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Tira, gaur bai, ez da itzakiarik behar Gabonetako kanta jartzeko ez da, Julen. Gaur bai, baimen emango didazue, gaurkoan behintzat. Ematen ez badizugu ere jarri ingo dituzu, beraz? Bai, baino baimenarekin nahiago. Ba, ematen dizugu. Osan da. Gaur denok elkartu gara muxu da besarkada. Goiz-goizetik etorri gara denok bada ezpada. Astoa ikusi dutela mendian honezkero. Zure zain gaude denok ez beran dutu Olentzero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Bueno, txatean jarri dute, bai Goiuri noski, baimena duzula, eta bai jarri dute baita ere, jarri Goiuri ez dagoela Inigo, jijiji. Zerrote angoitik datorren gonagorri, ezin beste inor izan gure marido. Bai, abenduako 23 ditu urteko gure azken irratsaioa da, eta Gabon giroan murgiltzen hasi gara, bai gu eta baita gure parean dagoen denda baita ere. Ze kontua da guk jostaiu denda bat dugula parean, eta Olentzero eta Mari Dominginen laguntzaileak lepo lanean ari direla, inoiz baino gehiago, eta jostaiu dendara ezin garela sartu oraintxe bertan, ze aforoak gaindituta dituzte. Baina, bueno, gu hementxe gaude, goxo, Iru, Julen, Eukene eta Goiuri, gure maiteutek elkarbanatzeko prest eta Julen hasiko da. Ni hasiko naiz, Bai. Bai, horrela, bale. Esan ezin Janire Arantzaberi lapurtuko diote esaldi bat, berak esaten du askotan, zorteko sentitzen dela, nahi duena egiteko aukera duelako, eta maite duen jendearekin edo nahi duen jendearekin. Oi. Eta esaldi hori lapurtuko diot, urtearen amaieran gaude, urtearen errepasoa eta balorazioak eta balantziak egiteko garaia izaten da. Eta bueno, ez dut esango, egiten dudan guztia gustora egiten dudanik eta egiten dudan guztia nahi dudan jendearekin egiten dudanik, hori ez da, hori litzateke egia izango, baina egiten dudanaren zati handi bat badut, gustoz egiteko suertea edo privilegioa, gaur egun esan genezake ez, profesionalki egiten duzuna, gustora egitea, gauza ederra da, uste dute gauzak asko errazten dituela eta bideak asko leuntzen dituela, eta egiten dudanaren, zati handi bat edo badut horrela egiteko suertea, eta horri erantzten badiogu, gustora egiten duzun hori, eta uste dut bata bestearekin lotuta doala ez, gustoko duzun jendearekin egiteko aukera baldin baduzu, urte arinago egiten dela, esan dugu lehen ere, gure buruostek izaten ditugu, gure haserrealdiak ere izaten ditugu, baina nahi duzuna eta nahi duzun jendearekin
hein handi batean egiteko aukera izate uste privilegio bat dela, aurten horrela izan da, eta espero du datorren urtean ere, horrela izatea eta aldela izu baten eskatzen hasita jubilatu bitartean izan da dela. Ze polita. Gau iluna heldu data geratu hemen. Bueno, lagunekin lan egiten duela esan du Julenek, eta gustora egiten duela lan, eta hori bada, hemen elkartzen garelako jende jatorraskoa. Deneterik. Baina horietako bat jatorraskoen zerrendan sartuko dugu eukena lararte. Denetik. Egun hon eukene? Egun no. Zer modu zaude? Egia edo gezurra? Ez, esan egia. Gezurra. Kakaina. Bai? Neka inda nao, pasata. Atzo, eguarritan notatzea, jendeak oporrak hartu itula, eta tabernan atzo afari de luzatu intzien, da... Atzo ere bai, Astelen buruzurien ere bai, Bai, astelen hola, bai, luzatu intzan, da, gaina, nik uste tokerra gaula, espero ez tezunen, Zuzuk ikuste bazu, gaur jendea ator da prest daude, bale, baina ez bazu espero, eta atzo harrapatu intziten. Baina, enpresa bazkaria afariak ziren? Hori izaten dira aukerrenak, Bai, enpresa baztan. Eta gero ere bai, eztan mai horietako bat etzizuna lana gehiagi errazten. Oi. Oso gaizki, hemendik entzulei esan behar diegu, egun hauetan lanean ari den jendea, zuek naiz eta oportan egon, jendea lanean ari dela, eta ari dela lanean gainera, askotan, langile askori gertatuko zaien bezala, familiari eskaintzen dizkiogun orduei minutuak kenduta lanean egoteko, familiaren gandik urruti, eta zuen postasuna eta zuen gabon espirituaren gorazarreari aurre egin behar izaten diete, beraz, errespetuz jokatu, zaindu langileak eta izu. Ez izan pertsona txarra, azken finean, hoize da, izan pertsona ona, hombre, helduak zaretela, Jose Luis? Eta zer maite duzu? Zer maite dute. Oantxe bertan, argi daukatena da nire lagunak. Esango izut nire familia. Beti, lagunare bai, baina guain egia esango izut, bihotzez atatzez zaitela nire lagunak esatea. Ze naho momentu baten, oain sentitzetena inoiz baino lotua ona hola. Beraiekin inoiz baino gertutasun gehiago, o gure eramaitasun gehiago, ez dakit. Nide bai bakitu hain hemen presente gona hola, lehen zaiagoa ez da lotura horiek, edo zubilan horiek itea, baino guain ikuste den aire baita momentu baten harrapatu gaitula, ez dakitola gaude. Gu ez gea laguni, ez dakita bidez, kariñosanak, edo igual maite zaitut asko esate den horietakoa, baina beste modu bat ez erakuste dugu. Eta, guantxe bertan malagunak esango ditut bida. Ze polita. Aizue, zuen baimenarekin hildo beretik jarraituko dut nik. Kontua da, badakizue egun hauetan ohikoa izaten dela elkartzea, gutxitan ikusten dituzun lagunekin, ez? Adibidez, nire kasuan unibertsitateko lagunekin. Ze, gure taldetxoaren erdia Euskal Herrian bizi da, eta beste erdia Madrilen bizi da. Hala, egokitu da. Eta orduan, ez gara urtean zehar askotan elkartzen. Eta kostata jarri genuen data bat. Afari bat egiteko, kostata diot, ze zuei ere, egokituko zaizkizue horrelakoak, batek esaten duela, ni libre, 26-tik, 28-ra, baina gero banoa Kanarietara, eta beste batek esaten du, ara, ni Madrildik hain justu 28an nator aurretik lana daukadalako, eta bian ja, hueltatu behar naiz Madrilera, eta besteak dio, ni bian liberatzen naiz, ere lankideek horrela lana, gauzak horrela, kostazitzaigula, eta jarri genuela itzordua afaltzeko. Non, hemen? Donostin afaltzeko. Osea, ona akarrituzu. Noski. Ez, Donostin afaltzeko, atzo, astelena, abenduako 22. Kostata jarri genuen data. Eta larun batean ze gertatu zen? Aitor Etxebarria Zarraga Gabiolak, Bizkaiko bertsolari txapelketa irabazi zuela, eta orduan, bere ingurukoek erabaki zutela, Txapel Fest, deituriko festa bat egin bertzitzaiola, abenduaren 22an astelenarekin eta afaria izango zela. Dilema. Eta, klaro, orduan, guk esan genuen, eta zer egingo dugu, ja data jarrita daukago
unibertsitateko afari onena, eta bi ginen unibertsitateko afarian, eta Aitorren ospakizun festan egotekotan ginenak. Eta ez dakit ze astro, izar, kometa, edo dena dela elkartu zen, bota genuela unibertsitateko WhatsApp taldean. Joaizu bida, eske, hau eta hau gertatu da, azkeneko momentuko zerbait izan da. Astelena da, egun bakarra, Aitorrek libre duena, txapelaren ospakizun honetarako. Egon daiteke aukera, unibertsitateko afaria beste egun batean jartzeko, eta han non mezuak iristen hasi ziren. Bai. Eta data jarri dugu, eta denok libra abenduaren 30ean. Bueno. Afaria egiteko. Irurontzako kafe bat jokatzen dut, bai ez norbait atera oraindik por el corner, esaten dena, azken unean, eskenik 30ean daukat, txakurarekin merinda. Eta... Baliteke, nik kontua da, data dantza honekin atzo festa egin nuela. After party hoi zemuz? Oso ondo. Atzo festa egin genuela txapela ospatzeko, eta 30ean ere festa egingo dugula, elkartuko garelako lagunak. Dana aitzakia da, festa gehi egiteko. Dena da aitzakia, eta orduan, horixe maite dut nik, horrela gauzak ondo ateratzen direnean, zenik ez nuen batere esperantzarik, Bai. Unibertsitateko WhatsApp taldean aipatu zanean data zaldatzea esan nuen, kaka. 22 topatzeak osazaigu, eta guain 30ean batean denak libre egongo dira, bai. Horrek ez dizue hala ere estresik sortzen? Haundia. 10 egun, ez dakit, batzuk astebete dituzte oporrak, beste 15 egun, beste 10, konprimitu behar dira zure jai egun horiek dituzun pendiente dauzkazun konpromiso horietarako, ni horrek estresatu egiten hau? Ados nago zurekin, eta horren arira, nire kuadrian, erabaki dugu aurten lagun ezkutua ez egitea gabonetan. Ze horrek ere, hori ere bazen beste gabonetako estres bat. Obligazio bat, eta data bat jarri behar genuen, eta kuadriako guztiak data topatzen genuen, eta beti 10 eguneko tartean denak kointziditzen genuen, eta azkenean erabaki genuen. Eta zeinek esaten du 10 eguneko tarte honetan egin berdela lagun ezkutua, zergatik ezin duzu lagun ezkutua egin apirilaren 2an, adibidez. Ulertzen dut, horrekin ez dut esan jende horrekin egon nahi ez duzunik, baina ulertzen dut kasu batzuetan, zuen kasuan ez, baldin bazaudete talde erdia hemen eta beste erdia Madrilen, akaso datarik egokienak, buelta honetakoak dira. Baina, zuk azkenean zure agenda hartu, eta ikusten duzu, ni dauzkat oporrak, abenduaren 23 urtarrilaren 2, eta, 24 eta 25, kasi jende gehienak, familiaren bueltan pasatzen ditu. Gero hartzen dituzu, 26an ez dakin horekin, 27an ez dakin horekin, 28an ez dakin zer, 29an bestea, 30ean, esaten duzu, oporrak? Rutina baino estresatu gona bileta, batera eta bestera, eta gero data hauetan leku guztiak beteta daude, jende asko dabil, eta ez dakit niri estres puntu bat sortzen dit horrek, Onartu garraukat, zego juri justu ikuste alderantzizkoa, baina ni Grinch naiz pixkat egoarritan. Ai. Ordu, ez dakit ez detartzen inungo modua, oporre egun berezi bezala, egia da nik baitatzea gertatzen, ez daukat lagun talde bat, ola guain kanpo geatu beharrekoi, gehienak egia esan ingurun dauzket, eta zentzu horretatik handik, data hauek, leheno bentsat beti ikasteko hartu behar nitun, eta goen, lasaiago. Zentzu horretan, daukaten plan bakarra egina detena bai edo bai, da nera nahiakin Avatar ikustea jun. Listo, oen goz, zerrendan hoi daukat bai edo bai, betena detena. Hori bakarri baldin daukazu? Baina zu lana daukazu? Zuk oporra dauzkazu edo lana daukazu orain? Lana daukat, baina egun guztitan ez, orduan data bat aurkitu behar dugu. Eta jun, ze gero bai ordu batzuk izango, bi ordutik gora minimo, hiru ordu izango, gutxinez, hori ikusteko, orduan atxalde afari bat eta, lan polita. Gaur irakurri dut Stranger Thingsen azken kapituloak 2 ordu eta 8 minutuko iraupena duela. Wow! Hori kapitulo bat baino gehiago ere bada, ez? Bai. 2 ordu eta 8 minutu. Gaur egungo pelikula mataz bestekoa, hoi da. 2 ordutik bera, pelikula gutxi, oin. Bai pendiente daukade baita, Stranger Things, moendik ez dut ikusi. Aurreko temporada guztik baina azkena ez, pixkat irutze zait gehiagir luzatu dutela, pertsonaiak ustez serien bere zeuki baituztela, nerabeak direla, gaur egun bazakin dola esan, guraso dia, bat emate eta guzti. Urte gehiagi pasadeian
ondorio dituzten ikuste serie horrere baita, eta, bueno, pixka bat lotura hori edo engantxoik alduet. Baina, bueno, ikusingot, noski. Eukene, liburuarekin hasi aurretik ere hitz egin beharko dugu, ez? Duela egun batzuk egintzen nuen iragarpen horretaz. Bai. Azkenean, bueno, entzule izango diegu, Bai, ofizial edo publiko egin duzula, txirrindularitza profesionala utzi duzula. Bai. Azkenen, bueno, beste modu bat nahi nunin, baino egia esan irabazi du nire nahi horrek, bueno, presa ez den nahi esan, gehiago beharra. Beharra askatzekoa. Hemendik edo ondikan, esatiko, utzi indetela. Ze azkenen, bueno, Tolosan zaude, eta, bueno, jendea tabernan ikusten zaitu, eta guendikan begual askotan normala dan bezala, ez, referentzia, bueno, txirrindularitza, eta, bueno, ez utzi indet. Ez dakizek, eta gero ere bai, txirrindularitza maia guendikan baita, bazkenen xurromurruk edo bazaude normala da, ez, azkenen guendikan itxigabekoa. Eta batez edan, nire barrukiko behar nun oia askatu eta adierazi. Guendikan erantzun guztik euki gabe, baino gauzak argigo bai. Orduan bideo kasero moduko jatean ez egiz eritu zitzaizuen, baina, bueno, etzate imaginatzen egun hori nola pasatu. Argi dao, letretakoa naizela, ez naizela ikusentzunezkoa izan, sare sozialak ez dialan ere, gaina ezakizu ze abenturak, ze saiatu nintzen azpititulo jartzen bideo horri, bueno, mendikan esan baita, ze zaila dan euskarara itzultzea, edo euskaratik gaztelaneara, edo alderantzizkoa irutze zait Misión Imposible. Horregatik daude itzultzaileak eta askotan ez dugu beraien lana baloratzen. Bai, bakizun ere bigarren unibertsitate autua itzultzailea zara. Bai, eta horgatu zait asko gustatzen zait, baina, bueno, lana zeukan, bueno, nire pixkatola txatxu xamarri bilin itzan, azkarnain unatera, eta, bueno, esan, bueno, testua gaztelania zaterako, eta listo, izu, euskeraz dakina, sortu aiok, listo, ez, bideo hau, eto, ulertuko gu. Eta bai, askatu dut, eta hobeto nao. Gero ere baita neukalako nire barne borroka hoi, ez mamar naiz horren beste garrantzi, ez, bideo bat, adierazpen bat, txirrindularitza utzizu, eta listo, ez? Baina, bueno, azkenen txirrindularitzak esposizio maila bate bai ekartzezun, eta nik uste baita pixkat hoi barra neukala, ez? Esan publikoki uste nuela, eta, bueno, gero gainea, ireki naiz. Zerritu zait pixkat, hola, ni sare sozialetan edo ez nintzen gehiagik irikitzekoa, baino nahiko gai garrantzitsu bat irutze zitzaiten, ez dana gehiagi hitzaiten, eta bihotzetik ata zitzaiten, eta gero ere baita, hainaiz, baimentzen nire buruai, mezu zoragarri politiak jasotzen. Ze jendeak, banekin, ebez anekdota partekatu ditu, goatzez hau ingenunekoa, hoi betiko, eta oso mezu politiak jaso ditut, jasotzen hainaiz, dena ezen izan dieterantzun, izugarri. Baina hori ere bai, bida disfrutatuet eta neguru egin dako pari bezala hartuet. Beste bat egin beharko duzu, mezuak eskertzeko, beste bideo bat. Kendu julen, jazta. Gehiegi, ja, nahiko. Tira, eta orain murgilduko gara literaturan, baina liburuekin hasi aurretik txatari azken errepasoa emango diot. Ze gauza batzuk komentatu dituzte eta ez ditugu aipatu. Esaten digute, Gorkak dio, nire maite duta da Gabonetako Gabon kontzertuak. Ze ederra adibidez, Zumarragoko musika banda, txistulariak, abes batza, bandako zuzendariaren agurra, bueno, hori bereak maite duna, eta ez duena maite ordea gaixo jartzea. Aipatu du gaur esko Queens neukan Bilbon, eta ezingo naiz joan. Eta larun batean gure zirkoa daukat, ikusiko dugu. Larun baterako osatuko da. Osatzen den, sendatzen den larun baterako, baina gaixo dago, eta hori ez du gogoko, bueno, normala da Gorka, nire ahotxean ere nabaritzen da, ni hortxe nagoela, eta bai horrelakoak izaten gara batzuetan gafeak. Ja angina pasaitut. Begira, ara bestea. Beste aste bete, sukarrakin anginakin, oain pixkat immunitatea sentitzen dere gorputza. Bueno, oso ondo. Antigorputzak lanen nahi die. Zoragarri. Indio gerrek egunon gaztiak, gaur ze lasaitasuna inigo gabe, ez da, ze gaiztua zean. Indioker, ze gaiztua zean. Zua pizten, horrari da. Beti, bai.
ondo aritu garela dantzan, hasieran eskas, gero, puntuazioa jarri dut, eta ondo. 328 horrela, eskutatik joan zaiera bat puntuazioaren kontua, eta... Indiokerrek diagoz dagoela eukenerekin tabernan lanean egon nintzanean, neri ere gehien nekatzen ziatenak oik zian, espero ez zenitun parrandak. Bai. Eta Gorkak dio, nere ametsa da etxea ematea ia. Ze Gorka kontatu zigun, esleit tokatu zitzaiola, ez? Etxe bat eta ez zizkiotela oraindik giltzak ematen, eta ia berak badaki baduela, egokitu zaio etxe bat, baina giltzak ezin lortu oraindik beraz. Animo Gorka kontatu lortzen dituzunean giltzak, ez? Hemen gaude zurekin, zure borroka honetan, elkarrekin, borrokan. Gorkak baita esan du estresak jotzen nahuela, Julenek aipatu den bezala egun hauetan dena egin behar horrekin, eta Indiokerrek dio bihar bere amatxoren urte betetzen dela, beraz? Zorionak Indiokerren ama, eta aizu. Inigo Asentzio Lurbide sartu da hemen komentatzera. Zer dio? Indioker etorriko aiz. Eta lixo, besterik ez du bere maite dut elkarbanatu, ez du Gorkak bezala bere ametxik eta bere estresik elkarbanatu, baina bota behartzuena, eta orain lanera itzuliko da. Minau neurea dudala badakit, baina zauri ez dut topatzen inundik. Benetan aldatorkit pozarraietatik, ala ez zoten abil neu bere atzetik. Esan bezala elkartu gara hemen, 3 pertsona mai honen ueltan, eta 3 izango da protagonista hurrengo tartean. Eukene Larrartek trilogia bat ekarri nahi izan duelako gurera. Rebeka Jarrosen trilogia, 3 liburu, noski trilogiak hori esan nahi du. Baina Eukenek 2 irakurri ditu. Hori da dakiguna, ez dakigu zer gertatu den 3. Denbora falta, agian, bai, ez dakit. Gustatu etzaiola? Ez dakit. Egia dena esaten hasita, norbaitek trilogia hau oporretara eramateko asmoa baldin badu, ez da gauzarik egoki eta praktikoena, zementxe daukagu, ez dakit irudian hor ikusten da, liburuzka esateran indoan, liburutzar gorri hori, beraz, ez dakit horrelako 3rekin oporretara joan barro baldin baduzu, logistik aldetik eukenen nahiko lan, ez da? Bai, honekin gaina, desente bidaiatu nun, pena, ezin dezuela ikusi, baina benetan dago kakain da liburua. Ikusten da, Ikusten da, nabaritzen da, Bai, nahi hola gusta ez daitalare, erabili duzunaren seinale. Eta honek mundua ikusi du pixkaia liburu honek, No, kaldera, norbaiti bota diozu? Badu itxuro bat nola, Ez da? Ez, baino mine ingo lioke, Bai. Bueno, Goiurik esan bezala gaurkoa liburu totxo hietako bat. Eta idazlea Rebeka Jarros da. Eta trilogia bada, 3 liburuko osatzeue, eta, leheno puntualizatu dut, guain 5 izango diela, badakizu ez, nahi batzutan pentsatzen dut, hasieran, zuzendarik adibidez zineman, edo idazlek liburuetan, nola egiten dute hori, hasieran bat atera, gero esan 3 izango diela, pixkatarrak astan arabera, normala da, aurrekontuekin, eta normala da, eta gero 5, eta nola lortzen dute historia luzatzea? Esan nahi dut, nola, batzutan ondo atatzen da, bestetan gehiagin nabaritzen da, artifiziala dala, ez? Kasu honetan, 2. arte ongi, 3. irakurtzeko kina, baina, batez beste 900 horri inguruko liburuk die, orduan, imaginatuko zaten bezala, momentu honetan behintzat ez daukat denbora gehiagik. Sagaren lehen liburua, Odolegoak izenekoa da, eta 2023 apirilen argitaratu zuen lehen aldiz, Estatu Batuetan, Red Tower Books editoreak, eta urte bereko maiatzean argitaratu zen Espainin. Maiatzen bertan, arrakasta handia izan zuen salmentetan, eta gainera liburu hau 75 astez, egon zen The New York Timeseko salduenen zerrendan, eta baita lehen postun ere,
Guazen esatea gaixotasun bat bezala zabaldu zala, ez? Pixkat bat bum aukitzen unen zerbaitek, serie batek, liburu batek. Psikosia zabaltzen da. Bai, guaine baita badago serie bat, Derry Barley, Derry Barley, ezakitola izena, bai, serie bate bai badago, jokeieko bi mutiko elkar maite mintzen direnak, edo, bueno, horrelako bat, gaixotasuna handia badago ere baita horrekin. Gaixotasuna. Eta honekin hori gertatu zen, gertatzen zaitena da, momentuan naizela enteratzen, ez dakit nun bizi naizen. Nire taldekoa zara. Bale, baina bakizu ze kontuatu naizen liburu honekin, eta hau ez gustatzen puntu baten, ze ez dakit kritikoki, osana, hau TikToken zabaldu zan asko, ematunez, liburu honen arrakasta baitare. Hombre, gero da The New York Times, bueno, pentsatzen dut beste kritika bat baduela, baina TikToken zabaldu zan, nik TikTok bat daukat. Eta eskerrak, zeia ez dakitzen nuken. Nik bai. Bueno, eta gero urrengoa etorri zen, Burdinezko hegalak, 2023ko azaroan argitaratu zen, oda urte berdin hortan. 6 hilabeteko tartean? Bai, nik uste pixkat presteukala bigarrena, ez? Bai, bueno, irakurri dut idazleak 14 ordu ere pasatzen zituela iserita idazten. Ipurdiko mina. 14 ordu? Bai, 14 orduko saioak botatzen zituen idazten. Wow. Eta bueno, gaina edizio berezia, nola gustatzen zaizkiten edizio berezik. Horietakoa zara, Bai, ez ditut asko. Daukat bat adibidez, Agata Kristina oso polita, eta adibidez aurrekoan triangulon zeona azokala txiki bat, eta 2 erosin ditun 7 eurongatik, zarzarrak, orrialdek hori-horik, usaia, esan wow. Eta gero daukat Agata Kristin beste bat, badizio berri bat. Niri asko gustatzen zait, liburua iriki, agian bigarren eskuko azoko batean erosi duzu, eta liburu iriki eta jartzen du pestatan, ze preziotan saldu zuten, eta pentsatzen dut, beste bizitza bateko oroigarri bat. Bai, honek oso edizio mugatu polita dauzke. Agian 3. 4. eta 5. igual berez iroste, ez da. Bueno, agortu inzien, eta ni ez naiz hor zai eoten dana, ez gehiagi borrokatzen gazauengatik, gauza dian bezala. Bueno, eta 2025, hau da, pasadan urteko urtarrien, 3. argitaratu zen, Onyxen hegalak. Eta, bueno, gero berak ja jaipakin da esan zuen, 5 izango zitula, nik esan saio prestatzen ari nitzela konturatu nitzen, esan, bueno, azkena bakarri falta zai, ez gero beste 2, eta esan, zenbat ordu sartu baituten. Beraz, lehenengotik bigarrenera 6 hilabete egon ziren, eta bigarrenetik 3. urte bete pasatxo. Bai, hori da. Bai, nik ustete bigarrenetik 3. etzula espero. Orduan, daukaten, ez den nahi aurreatu, baina garranetik 3. egoal ja pixkatu luzapena notatzen duzu. Ez dakit, Ikusiko dugu. Ez dira aurrekaririk onenak 4. eta 5. begira, Ez dut uste, baina batzutan egia da aldaketa daudela, ez zaizu gertatzen batzutan serietan, eta bigarren denboraldia txarra, 4. bapaten oso ona. Bai. Orduan, bueno, utziko jo, margin hori utziko jo. Eta esan gauzeate, zertaz baliburua, ez zate ideia ekiten, hegalak, esan da asko. Ez dakit odola. Burdinezkoa, Onyx. Ez dakit. Fantasia. Kutsu hori badauka? Ez dira txoriak. Txori, fantasiazko txori bat. Dragoiak? Claro. Bai. Gaina naiz dragoien apasionatu bat. Bai? Bai, ez dakitzu ba. Pila gustatzen zaizkit. Pia bat. Badakizu ez dira existitzen ez. Bai. Baina, dragoi bolaren belanaldiko, que badaukagu dragoiarekin, ala moduzko harreman hori. Ez pentsatu. Ez nintzen drago. Ez da dragoi bolaren garaikoa. Ni nire gati ari naiz. Bale. Baina, nik enun ikusi, Egia esan ez izaiten hortik piztu. Ez nago ziur nondikan. Bai goatzen naiz, lehenengo oroitzapena daukat, izakit ezautze zuen pelikula bat, Eragon. Bai. Ni nera, ama. Ze ondo nera hotxa, bai. Hauko juri zuzea, ondo. Barkatu. Animo, lasai, jarretuko dugu. Ni nera behan nintzeneko pelikula bat. Bai, bueno, berdin du, hango dragoia benetan, gustatu zitzaiten, eta gero hortikan, asko ondia, gaina tatuaia bat daukate baita dragoi nahiko ondi batena, bizkarren. Bai, benetan, asko. Benetan gustatzen zaizkizu dragoia. Bai, asko gustatzen zaizkit. Orduan, dragoi buruzko liburu bat, esan, karo, noski, barrua. Noski. Eta, liburu honen generoakin flipatu ingo zuezenik. Esaten nahi baztu, ez nun ezautzen hitz hau, berriro iztegirarako, bale, termino berri bat.
Romantasi. Hombre, orain bai. Orain ulertzen du dena. Bakizu ez naizela zalea. Ni, Elisabet Benavent eta olako kamodiozko ez ditute bat berare irakurri? Baina Elisabet Benavent ez da romantasi. Ez da amodiozkoa, romantik. Zer da romantasi? Hori, galdetzen ninduan, zer da romantasi? Uztartzeitu amodioa, romantiko, romans, fantasi. Fantasia. Bai, eta fantasia bai, nik asko gustatzen zait fantasia, hori beti danik. Baina egia da, amodiozko liburuak zitutela irakurtzen, egia esan dituz zaizki pixkat. Esan dezakegu krepuskulo romantasi dela, ze? Bai. Dago, amodioa dago, baina gero vampiroak eta... Bai, guztiz. Bai. Otxoak daude. Bai, bida adibidez, beste adibide bat hori izango litzake. Bueno, puri-purian dago romantasia, oso modan dago. Bai, alamaten du, nere lehena da. Samarra daukategia da, krepuskulo edozein momentutan, edozein kanaletan jartzeutenen ikusten gera naitekela lasai asko, ze gustatu ite zait. Baina pertsona okitza bere kontradizio dauzkeu, eta hau da nerea, bale? Ez epaitu. Orduan, azka fantasiazko elementuak, diala dragoiak, beste figura fantasiazkoa batzuk, eta magia noski, eta gero, amodioa edo erromantzeak. Zein da estenatokia? Dragoi eskola bat da, eta gure eroia eta protagonista Violet da, bale? Violet Sorrengail. Dragoiak nausi dien mundun bizirauteko eta garatzeko borrokan oinarritzen da trama. Violetek bere irmotasun da errukiagatik ezaugarrituta proba ugari gainditu behar ditu eta bere kideekin lehiatu behar du dragoi batekin lotzeko, samen kontzeptua da, beste pelikula askotan lehenago jorratu dago, baina pertsonak binkulo bat edo lotura bat sortu behar dute dragoiekin eta ondoren biak bat dira. Baina dragoiak pixkatzu hautatu behar zaitu edo, match bat egon behar du, bale? Eta horrela, zaldizko, nik enekin jinete, nola esaten zen, eta zaldizko bezala itzuli didate, unero zerbait ikasten duzu, nik asuntan hau ikasi dut, eta, gero hemen, kiston paranoia, ze, erresuma baten gertatzen da, eta izena du Navarre. Ara? Ja, baina, zu imaginatu, zaude barrun, traman, zaude barrun bizitzen Navarre. Nafarroa etortzen zait. Noski. Nafarra matebiliko zenan bueltaka? Baina ze fantasia da, beidatuta dena, ino, esan, Navarre, zozerren gati Nafarro. Ez, baina, Amerika runi okurritu zitzaion Navarre izatea, Navarre. Baina ez du loturarik, ez da behin bisitatu zuelako eta... Ez dut irakurri hoi behintzat. Baina nahiagoko nuke ez. Alare hemen ez Nafarro esango, Navarre esango, bale? Ze bestelan ere fantasia eten iten da. Ez dut imaginatzen Iruñan, dragoiak. Dragoi eskola, antxe. Nik ez dut ikusten. Estafeta kalean. Estafeta kalean, dragoi eskola. Oso ondo. Orduan, dragoi zaldunen kode badao, eta Navarre erresumako elitentzat jotzen dena, eta ez da sotiltasunez ibiltzen. Eta abiarazteko erabiltzen ditun bi esaldiak oso argia dira, kode honenak. Liburua guatzen naiz potente hasten zala, hola lehenengo horri alden da uste de gaina. Zaldizko bat bere dragoirik gabe tragedia bat da. Zaldizko bat dragoia gabe hilda dago. Hala eta guztiz ere, ehunka hautagai sartzen dira urtero eskola dragoi edo zaldizko eskola horretara, eta prest daude, eurekin bat egiteko. Odolaren egoak, basgiat gerra eskolara garamatza, zaldizkoak sortzen diren lekura. Tradizioa, lehiakortasuna eta ospearen egarria gaizerrendan dituen erakunde bada. Eta Violet, nun kokatzen dugu hemen gure protagonista, 20 urte ditu, eta bere aspirazioa hasiera batean, eskriba, bezala erabiltzen duten terminoa da, hauek pixka bat historialari moduko batzuk dira ez, liburutegian eta aditu batzu modukoak, baina zaldizko bat izatea, baino nahiko lasaiagoa esango nuke, ez? Berak hasieran hori izan nahi zuen, baina guazen esatea, giro bat izaten dela, eta azkenen bukatzen duela, zaldizko izateko lehian, eta kontua da ez daukala beste aukerarik, ze
eskolako komandante nagusia bere ama da. Jo. Eta hau asko gustatzen zitzaiten, zera, hasieran ja, lehenengo horrielatatik ja protagonista emakume bada, komandantea emakume bada, eta, bueno, azken baten zure ama komandantea danen, ez dakit, ez zait pasa, baina pentsatzen de, karga bat badakala, ez? Eta begira guztik akademian, pixkat bere gain daude, bere kidek aurkari gisa ikusten dutelako, berak dioen bezala izorratuta dago. Bueno, orduan, zati gustatu zaik zerken gantzatu nahu, ez? Pixkat ontatikan, jendea konbentzitzeko, behatzireun horriko liburu hau irakurtzeko, barritan, edo, borantzear. Asiratikan traman sartzezea. Nahiko zuzenekoa da, seitun sartzezea, eta ez dakit azkarrazten da, akzioa, ez? Trama goizazten da, tentsioa dago, eta sentitzen duzu. Eta gehiago jakiteko gogoa, daukazu sentsazioa hendikan sekretu asko dauzkala, edo gauza asko, edo buelta asko eukidezazkela. Azkenen, zuk imaginatu dragoi bakoitzak baita, dragoi mota desberdina daude, dragoi bakoitzak pixka bat magia bat, edo guazen zeta izakera bat dauka, gero ere baita magiane baita bakoitzak, zaldizko bakoitzak denborarekin bere botereak bezala garatzen joaten da, eta, hoi denak ulertzen, liburuan, horri bat juteie. Orduan, joko asko ematen du. Irakurketa erraza da, ze idazkera aldetik ez da komplexua, eta, esan nahi ez du sekulako konzentrazio maila bat eskatzen, horregatik, harina da, ez? Gero ere baita uzten dezun lekuan utzita, gero, nahiko... Errez bereskuratzen da. Bai, errez bereskuratzen da, hoi neko puntu positiboa irutzen zait. Ez da, gaina idazkera ez da bate formala eta zuzena, ez? Gazten jargoia hoi nabari da. Ez dakit, bai, gustatzen zaite, ustete ez dala bakarrik. Hombre, nerabe bati, ez dakit, imaginatu 14 urteko bati, nik uste oso irakurle sutsua izan behar dula, igual behatziren horriko liburu hau irakurtzeko, ez? Baina bestela, pixkat, ez da, jokoi badauke berak. Lehen esan daiten bezala fantasiazko historian oso fana naiz. Eta lehen esan daiten bezala, dragoia baldin badaude, plus bat. Damo hondi badaukat, ustet beteako jarraituko ditenak, hemen nereatzen, eta da, Game of Thrones, ez nula behin irakurri. Ara, ez da nikera. Zuzenen serian hasi nintzen, eta ordu manoski, serio horren luzea, horren komplexua, gero liburura pasatzea nahiko zaila iruditzen zaiz, gainea badaude desberdintasun batzuk, trama nagusian ez, baina liburu horietan gertatzen da liburuan gauza modu batera dala, eta gero pantailara beste modu batera mandala, orduan, dikotomia hori zaila iruditzen zait, edo de baita The Lord of Rings, Tolkien, ez dut behin irakurri ez da, eski, akatzeko modukoa. Ikusi ez da? Ez da, nik ere ez, Ez nik aitortu behar dizut, fantasia, eta zientzia fikzioa eta horrelakoak. Zientzia fikzioa ez. Adibidez, izan atzabeteruko. Igual du, zientzia fikzioa ez, baina fantasia bai. Ez nahi dragoiak eta horrelako magia eta horrelako kontuak, Harry Potter asko gozatu dut, nire bizitan zehar, irakurri nituen umean nintzenean, eta leku berezi bat du nire bihotzean Harry Potterrek, baina hori da nire muga. Harry Potter eta zaratago ez tronuen dema, ez Lord of the Rings, ez Star Wars, badakit gauza desberdina direla, baina... Baina adibidez ni Star Wars ez, hor da onere desberdintasuna. Star Wars ez dit behin ikusi. Baina tira, lortuko bet, nire erronka izango da, goiurik fantasiari harrapatzen dion, badakizuen Harry Potterren serieari direla prestatzen. Bai, beharrezkoa zen, ez dakit. Niri egia esan itxiera ematen zaionean proiektu bati, eta pentsatutako itxiera bat ematen zaionean, hori dut gustoko. Hau da, hasiera bat izan du, eta bukaera bat du, eta gainera, bukaera ondo denean, ulertzen dut batzuetan, telebistako telesail bat, batean bertan bera uzten dute, ez dakit audientzia kontuengatik, eta ezin izan zaio amaiera bat eman, eta handik urte batzuetara, beste telebista bat kate batek erosten du, eta jarraipena eman nahi dio, hori ulertzen dut, eta gainera eskertzeko iruditzen zait, itxiera polita emateko sorkuntza horri ez, baina ja baduenean
pentsatutako itxira bat, amaiera bat, txikleari horrela tiraka aritzea. Bai, gero badago, nik uste modu sutilago bat, adibidez Game of Thronesen, hori itxizten, baina guain adibidez, Dragoien etxea edo House of the Dragon, noski, obsesionatu nahi serie horrekin ebaita, guain ebaita, ari dira pixkat etxe bakoitzean zentratzen, ez diai historiari buelta gehiago ematen, pixkat ari dira atzera jotzen, ez? Hori ere bada tresna bat atzera jotzekoa, edo pixka bat zentratzekoa nondik datorren gero trama printzipala, ez? Eta kasu honetan nik uste dut ikuslegoari hori ez diola nekatzen, niri behintzat ez. Azkenen, fokoa beste non baitera ari zera ematen, adibidez Harry Potteren serian ez dakit nola eramango duten, azkenen alderaketara joko du ikuslegoa, nik uste dut, azkenen pelikulako protagonistekin ja ikusi ditut ni komentario batzuk, ja badago Harry Potter berri bat, Hermione berri bat, eta ja umeak dira, eta ja konparaketara ari dira jotzen, orduan, tira, hori beste gai bat da, eta baino egia da, irakurri ditu dela, pixka bat, aipatutakoekin alderatu duena, pixka bat saga hau, ez dakit pixka agian gehiagizkoa ere iruditzen zait, ez uste konplexutasun maila horretara ez da iristen. Nik uste dut trama hori, edo familiak, edo loturak, eskiri benetan batzutan pentsatzen dut, adibidez Game of Throneseko egilean, eta irutzeza benetan psikopata bada. Benetan, esate eta psikopata bada. Ezin du izan. Hau dena bere burutik ezin izan du pasa. George R. Martin. Bai, George. George ez da ondo. George, hemendikan, ezakit ondo zaude. Zure buru nahi dute hor. Bueno, eta gero, esan deu amodiozko, romantasi ez? Romantasi, bai. Romans hori, badago pixkat bikote edo principal bat, eta ni asko komentzitu dit, ni oso zaila naiz, zentzu horretan komentzitzeko, baino gustatu zaiz, hasieratikan ni kontuatu nintzen emakume baten ikuspuntutik idatzita zegoela. Onartu beharra daukat, umaintxe bertan asko idatzen dutela zein dan egilea, liburuak irakurtzerako garaian. Ezakize puntu arte, hori elizitua bada, baino betikoa ez, egilea banatu, ez banatu, baina eski notatu egiten da. Batzutan idazten duena. Esan nahi duzu, nabaritzen dela idazlea emakumezkoa edo gizonezkoa den? Bai. Ni nabaritu egiten dut. Orduan, ez beti, baina batzuetan bai. Eta kasu honetan adibidez gustatu zitzaiten, ze protagonista eroia, kasu honetan, emakume bat da. Eta Game of Thrones baten, bilakaeran denboraldea gaurrea dazten einean, emakumeek agian protagonismo gehiago hartzen dute, baina hasieran gizonezkoak dira. Ez dakit, eta kasu honetan Violeten pentsamenduak, emozioak, oso identifikatuta sentitu naiz, nola pentsatzen duen, edo pixka bat gure garuna nola funtzionatzen duen, nerea kasu honetan esan nahi dut, eta beste gakoa sexuan dago, azkematen baita, sexu implizituko momentuak daude liburuan zehar, pasarteak, eta kasu honetan alderatzeatik ez, adibidez Game of Thronesen sexua oso violentzia handia zegon, edo askotan emakumeak, zian putak, edo objektuak, edo galketa tresna bezala erabiltzen zian, esan adet etzeon emakumeen desioa, edo emakumea, ezakit nola esan, beste ikuspuntu batetik, eta gainagoatzen naiz nahiko gaztea sinitzela ikusten, eta ez zait iruditzen ereduik, gero heldu azteanen, agian badakizu hori banatzen. Baina kasu honetan, liburu hart hartzen duzu, eta sexu estenak benetan ikusten duzu diala errealagoa, kasu honetan emakumearen desioa, Violet bateko 2 urte dauzke ez, baino protagonismoa hartzen duela, eta gustatu zitzaiten asko. Ez ditut, egia ez dagotela esperientzia asko ez dutelako amodiozko liburuak irakurtzen, baina behin bat saiatu nintzen irakurtzen, lehen horri aldetan ikusi nun erromantizatzen modu bat, ez zaitena gustatu, guazen esatea, edo nahi bentsat ez zaitena hori gertatzen. Eta nik uste hobeto azaltzeko, bai irakurri nahiko nuke Amaia Urrejola, zeina sexologoa eta psikologoa den Euskal Herriko Sexu Heziketa Eskolan, berak horrela pixkat azaltzen du nire burutik pasatzen dena. Gizartean nagusitzen den sexualitatearen paradigma, ugalketa ereduan eta sexualitate maskulinoan oinarritzen da.
Honen arabera, harreman erotikoak bikote heterosexualen artean bakarrik dira onargarriak. Beti ere, seme alabak izateko eta sexualitate femeninoa maskolinora egokitzen bada. Harreman erotiko anonimoak sarri edukitzea kontrolez kanpokotzat edo patologikotzat hartzen da, batez ere emakumearen kasuan. Sexualitatearen oinarrizko osagaiak, gorputza, plazerra, desira, ugalketaren paradigmatik filtratuz gero, gorputza genitaletara murrizten da. Plazerra koito bihurtzen da eta desira erotikoa heterosexuala bilakatzen da. Horren bestez, heteronormatibitatetik eta androzentrismotik at dauden sexualitateak eta sexuaren inguruko posizionamendu politikoak, tabua, perbertsioa, gaixotasuna erradikalak eta bazterrekoak kontsideratzen jarraitzen dira. Bum! Bai. Badakizu zer aukene. Hausnarketa honekin amaitu behar dugula. Ederki iritzu zait. Eskerrik asko. Zuei. Eta datorren urtera arte. Ai, horrek guain da kisto grazia iten horrek. 30 ez 30 esatea da datorren urtera arte. Datorren urtera arte. Datorren urtera arte aukene. Agur. Well, yesterday, when I saw your eyes in a black haze, didn't even know my name. So I walked on. Baina goizeko 11ak pasatxo dira eta azken ordua ezagutu behar dugu, beraz, prest daukagu gure lankida den Itxaso Leon Kareaga. Egunon, Itxaso? Kaixo egunon, Goiuri egunon entzulei ere, kontatu behar dugu Kutxa Fundazioak uko egin diola aiesa erosteko Euskal Partzuergoarekin bat egiteari. EAJaren eta Elkarrekin Podemosen botoi esker. Aldeko botoa eman zuten EH Bilduk eta PSek gogor kritikatu dute erabakia. Astelehen honetan egindako bilera batean, indar politikoetako ordezkariek proposamenaren aurka bozkatu zuten patronatuan eta beraz Kutxak ez du bat egingo lakoak osatutako taldearekin boto bakarreko aldeagatik. Erosketak Euskal Autonomia Erkidegora itzuliko du Ibermatika Donostiar Dibisio Teknologikoa, baina egoitza Donostian edo Zamudion egongo den erabakitzeke dago oraindik. Halere Kutxa Fundazioa ez da taldearen kide izango, alegia lakoak BBK Fundazioak eta Indar Funtsak osatutako Euskal Partzuergoko kide. Erabaki horren aurrean, EH Bilduko eta PSeko ordezkariak esan dugu kritiko eta kezkatuta agertu direla, esate baterako albisteren aurreko erreakzioa isa sare sozialean elkarbanatu duen Pello Txandianoren iritziz, erabaki hori akats larria da Ibermatika enpresa gipuzkoarra izan baitzen saldu zuten arte. Finantza aliantzari herrialde ikuspegia falta zaiola gaineratu du EH Bilduk Gasteizko Legebiltzarrean duen bozeramaileak. Bestalde, Gipuzkoako PSeko idazkari nagusi eta iraunkortasuneko diputatu Jose Ignacio Asensio kezkatuta gertu da Kutxa Fundazioa hartzen ari den erabakiarekin, konpainia historikoen aldeko apustu egiten duten eragiketa estrategikoetan sartzeari uko egin eta Gipuzkoan errotuta dagoelako. Eta bestalde, etxetik urrunago kontatu behar dugu ere, palestinarren garbiketa etnikoarekin jarraitzen duela Israelek, eta sekula egun bakarrean etxe bizitza gehien eraitsi ditu astelehen honetan Jerusalemen. 13 bota eta haietan bizi ziren 80 pertsona kanporatu ditu armadaren laguntza. Zilketak eta desplazamendu behartuak egunero ari dira izaten Palestinan, azken orduotan hiriburuan Jerusalemen 13 etxe bizitza bota ditu esan bezala estatu sionistak eta hango herritarrak kanporatu. Tel Aviven arrazoia etxe haiek obra baimenik gabe egin zirela. Eta azkar errepidetara begira jarriko gara, informazio praktikoari ere heltzeko eta kontatu behar dugu hainbat ibilgailuren arteko istripua izan dela Bizkaia 6-7 errepideko 8. kilometroan Erandion alegia eta Gurutzitako noranzkoan. Errei bat itxi dute istripu hori dela eta autopilaketak sortu dira inguru horretan, esan bezala Bizkaia 6-7 errepidean. Besterik ez oraingoz, hemen utziko dugu eta 12etan jarraituko dugu informazioa berritzen naizterrateko informazioaren arian. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu, orain zientziaz pixa bat gehiago ikasten, ikasturte honetan zer egin dugun bezala. Electric weather above and below, light as a feather, steep as a board. Electric weather above and below.
Apunteak prest? Bai, apunteak ez kuadernoa prest, apunteak hartzeko asmoarekin. Bueno, urteko apunteak esan nahi, no? Urtekoak bai, hemen daukagu. Eukenek ekarri digun liburua baino lodiagoa den kuadernoa. Prest, urteko apunte guztiekin, bada ez bada ere, irakasleak zerbait galdetzen baldin badigu, buruz ere dakizkigu gauzak, dena esaten hasita, baina apunteak prest dauzkagu, esan dugu urteko azken saio egiten ari garen honetan, zientziari ere azken aldiz ireki behar diogula leioa. Hori bai, oporren ostean lezioak hartzen jarraitzeko asmoa dugu, eta urtea borobiltzaldera, urtengoak eman duenaren inguruan aritu nahi dugu, zientziaren alorrean, horrelakoetan egiten diren ranking eta repaso moduro, top 10 bat egingo dugu, eta horretarako, lehenik eta behin, gure irakaslea, Izortze Santin Gomez, Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea agurtu behar dugu. Izortze, egun eta ongi etorri. Kaixo, egun ondan hori. Zer moduz gara? Oso ondo. Oporrak hartzeko desiatzen? Bai, pixka bat bai, urte bukaera hontan ekatuak izten gara, bai. Bai, ezta, denok ere uste dute ala moduz gaudela, jada, ez dakit, burua neurri batean opor giro horretan, baina esan dugu Izortzi izaten da, abendua urte amaiera hau, alorrez berdinetan, errepasoak, rankinak, balorazioak egiteko garaia, eta Nature aldizkarian oinarritutak aurkoan ere horrelako zerbait egin behar dugu, top 10 moduko bat egin behar dugu. Bai, Nature aldizkariak argitaratu du beraien ustetan, 2025 urtean zientziari ekarpen handia egin dieten pertsonen zerrenda bat. Baita ere batzutan egiten dute, horten oraindik ez dut ikusi, 2026an zer itxaron dezakegu zientziaren aldetik. Hori igual datorren urtean landuko dugu. Bai, bakaso gaur errepasoarekin mugatuko gara, gero, ez dakit, zuk bukaera nahi baldin baduzu, zure aurreikuspena edo egin dezakezu ze espero duzun, ez zer gertatuko den, baizik eta ze espero duzun, edo bilakaera nondinora joan daitekenaren inguruan, baina Izortzen 2025 urtearen errepaso egiten hasita Nature aldizkarian, izen ezberdinak ikusi ditugu, eta ondo iruditzen baldin bazaizu, azkenera gutziko dugu, niri buruan eztanda egin didan gauza bat, 6 hilabeteko bat izan daiteke hor gero sakonduko dugu, baina 6 hilabeteko aur bat ageri da, hauten, nolabait ere, eragina izan duen pertsona modura. Bai, ala da, bai, egia esan da, gainera ez da ikertzaia. Orduan, gero azalduko dugu. Hori, bukaeran utziko dugu, beraz, nolabait ere, Susan Monarezen izenetik hasiko gara, ondo iruditzen bazaizu, Izortze Estatu Batuetako gaixotasun eta kontrol prebentziorako erakundeko kidea da, edo lehen da bizizarra orokor moduko bat egin nahi duzu, edo zuk idatu, zure azetik joango gara. Bale, zuk esan bezala, bera gaixotasuna kontrolatzeko eta prebenitzeko zentroko zuzendari izendatu zuten, bai? Izendatu zuten, baino ez da bertako zuzendaria, ze, lehen da bizi, izendapen hori esen esperotakoa, bai? Ze bera oso ikertzaile fina zan, fina da, osasun publikoan aritua, eta printzipioz ez da Trump eta Kennedyren kordakoa, esan dezagun, ez? Orduan izendapena izan zen sorpresa bat. Eta, sorpresa izanik, oso denbora gutxi egon zan karguan, hilabete besterik ez zen egon, zuzendaritzatik kendu zutelako, hain zuzen ere, Trump eta Kennedy nahi zutena egin ez egiteagatik esan dezagun, ez? Bera, erakundearen integritate zientifikoa mantendu nahi zuen, ez zuen arriskuan jarri nahi, agindu zioten bertan zeuden ikertzaile asko botatzea eta berak esan zuen ez zuela hori egingo, bere bulegoera iritsi ziren, zenbait txertaketa gomendioak onartzeko aginduak, eta bere ustetan, ez zeuden nahiko datu zientifikorik eta edo evidentzia zientifikorik eta ez zuen hori onartu ere ez. Eta orduan, guzti horreri aurre egiteagatik, hilabetera bota egin zuten kargutik, ez? Orduan, bere ekarpena izan dudain zuzen ere, Trump eta Kennedyk eginda izan dutenari aurre egitea. Eta horri kostatu zaio, bere plan postua galtzea nolabait. Bera, esan daiteke, duintasunaren izenean lanpostua galdu duela, baina ziurrenik lo ere lasaiago egingo duela, ez da, Susan Monarezek gaur egun?
Bai, hala da, ez? Bera zientifikoa da, berak uste du erabakiak hartu behar direla evidentzia zientifikoetan oinarrituta, eta, horren kontra zijoazten aginduak ez zituen onartu, eta, horrek ere elkartasun olatu bat eragin zuen, ez? Bertan zeuden zenbait ikertzaileek bere postuari uko egin zioten ere berarekiko elkartasun gisa. Akaso, hartu egizingo dugu itzein, ze Donald Trump edo Kennedy enteratzen baldin bedira, nahi txurren zerrenda honetan, beraien izenak ez direla agertzen, pertsonarik influenteenak bezala, asarretu ere egingo zaizkigu. Beraz, hori izango genuke izortze 10. kidea ez dugu, sailkapen modura ez dugu esaten, 10 izen dauzkagu, hori aipatu dugun lehendabizikoa, eta bigarrenera egingo dugu salto ondo iruditzen bazaizu, eta India aldera egin behar dugu, ezta? Bai, izena ondo esaten dudan, Atzal Aguragual. Hori da. Zerbait, bai? Deliko unibertsitateko matematikaria, bai? Eta hau ere, integritate zientifikoaren ikuskatzailea dela esan daiteke, ez? Gizon hau berez lan egiten zuen unibertsitatean, eta egun batean etorri zitzaion ikasle bat esaten, ikasle talde batek sortutako programa bati buruzko informazioa ematea, ez? Eta programa horren helburua zen, berez argitaratutako lanak parafraseatzea, bai? Hau da, plagioa egitea, baina plagioa dela konturatu gabe nolabait. Hau da, programak egiten zuena da plagio kontrolak saihesteko, esan dezagun trukoak bilatu, ez? Orduan gizon honek esan zuen, hau ez da posible unibertsitate batean horrela ibiltzea, ez? Plagioa zerbait oso larria da, ez dator bat integritate zientifikoarekin, eta puntu hori izan zen inflexio puntu bat, ez? Bere lana utzi, eta, hasi zen, plagioak eta artikuluen erretrakzioak biltzen, sortu zuen komunitate bat, eta Indian Research Watch deitzen denekoa, eta hori egiten zuten azan nahi zuzen ere, hori praktika txarrak aztertu, salaketak anonimoa jaso, erretrakzioak bilatu eta erretrakzio horiek erregistratu, ez? Eta, horrek inpaktu handia eduki zuen adibidez, Indiako unibertsitateen ebaluazio sisteman, ez? Hortik aurrera, aldaketa bat eragin zuen, ebaluazio sistema horietan, eta erretraktatutako artikulu asko zituzten unibertsitateak nolabait penalizatu egiten zituzten ebaluazio sistema berrian, ez? Orduan, esan dezagun, integritate zientifikoa mantentzen ez duten instituzioak eta ikertzaileak nolabait salatzeko modu bat aurkitu duela. Beraz, Atxala Graual indiar honek ere, duintasunaren izena baina honek ere, kaso, ustezko lagun batzuk ere galduko zituen, ze jendeak esango zuen, orain arte ederki bizi ginen, baina hau agertu da, eta honek izorratuko digu guri festa. Izortze, emakume bat aipatu dugu, gizonezko bat ere aipatu dugu, eta hirugarren izena, beste gizonezko bat, Tony Tyson fisikaria, eta hemen uste dut teleskopioa ere agertzen dela, ezta? Bai, 85 urtetako zientzilaria da, bera. Neri ikaragarria iruditzen zait 85 urtarekin. Oraindik ere jarraitzea zientzia egiten, ez? Nik uste dut atseden hartzeko tartea hartu behar dugula zientzialariok noizbait, baina tira. Bai, gizon hau da fizikaria, eta berak Bero Rubin behatokian lan egiten du, Txilen dagoen behatoki bat. Eta berak egin duena izan da, munduko kamera digital handiena duen teleskopioa martxan jarri. Bai? Eta zertarako balio du teleskopio hau? Espazioa edo kosmosa aztertzeko, ez? Supernovak detektatu, materia iluna mapeatu, eta lurrarentzat arriskutsuak izan daitezke asteroideak identifikatu edo bilatu egiten du, ez? Eta azalduko izue zer den materia iluna, zenik irakurri dudanean egia esan behar baizuen nik enekien zertzan, ez? Eta bilatu dut zertzan materia iluna. Eta berez da, unibertsoaren osagai bat, ez duena, argirik igortzen, zurgatzen edo islatzen. Orduan berez, mikroskopio optikoentzako ikustezina da. Bai? Orduan, gizon honek garatutako teleskopio honen bitartez, unibertsoko osagai hau, materia ilun hau, ere aztertu daiteke. Orduan, esan dezagun espazioaren osagaien inguruko informazio asko lortzeko balioko duela.
Beraz, 85 urterekin, baina ikusten dugu, oraindik ere, ekarpen handiak egiten ari dela Tony Tyson, eta aurrera eginda, beste emakume bat, da niri, Precious Matxosoren kasua, hor agertzen den lerroburua izortze deigarri egin zait, pandemia negoziatzaile modura edo, erakusten digute. Bai, oso polita, ez? Hemen ez dakit, nola baitu uztartzen da ikerketa eta ikerketaren ikuspegi soziala, ez? Eta niri iruditu zait oso adibide polita. Kasu honetan, bueno, osasun publikoan aditutako emakumea da, Hego Afrikarra, eta, bueno, gogoratuko duzuen bezala, COVID-19 pandemian, baliabide asko jarri ziren mahai gainean, pandemiari aurre egiteko, ez? Baina baliabide horiek ez ziren munduko herrialde guztietara heldu modu berdintzaile batean esan dezagun, ez? Hor desberdintasun asko egon ziren herrialden artean. Handik geroztik, hasi ziren negoziatzen pandemiei aurre egiteko nazioarteko itun bat, bai? Baina nazioarteko itun horretan zeuden negoziatzaileak edo ordezkariak esan zagun ez ziren ados jartzen. 3 urtetan zehar eztabaidetan ibili dira, bai? Orduan emakume honen ekarpena izan da zuzen ere, hori, saiatzea itun horretan herrialde pobreenak nolabaiteko abantaiak lortzea, ez? Pandemia hortan gertatu zena, gertatu ez arren, adibidez, zer lortu du? Laginez zirkulazioa hobetzea, informazioaren zabalkuntza hobetzea, teknologiaren transferentzia, ez? Igual herrialde aberatzenetan teknologiak martxan jartzen dira, teknologia horiek nola jartzen dien, herrialde pobretara pobreenei azaldu, beraiek herrialde horietan bertan, teknologiak horiek martxan jarri ahal izateko, ez? Eta, adibidez, lorpen bat oso garrantzitsua dena da, pandemia bat egotekotan eta txerto bat aurkitzekotan, gaixotasun hori eragiten duen birusa edo bakterian kontra, bai, enpresek txerto horiek garatzen dituztenak, ekoizten duten 20% munduko osasun erakundeari eman beharko liokete. Bai, munduko osasun erakundeak, txertoien banaketa egin alizateko herrialde pobreenetan. Eta hemen, gauza bat, kuriosa iruditu zaidana, ez? Emakume honek, hor negoziazio mailan eta, bertan zeuden ordezkariei abestu zien All You Need Is Love abestia. Biten zena, ez? Nolabait, beraiei azaltzeko ze garrantzitsua dan, herrialdeen arteko elkartasuna eta lankidetza. Eta, niri hori polita iruditu zait. Bai, polita da, Precious Matxosoren lan hori, jardun hori. Beste izen bat izortze, beste emakume bat, Sara Abritzi, neurologoa eta garuneko gaixotasunen ikerkuntzaren bueltan dabilena. Kasu honetan Huntington gaixotasuna ikertzen duen emakume bada. Gaixotasun hontaz noiz hitz egin dugu, baina da gaixotasun bat neurodegeneratiboa, burmuineko nerbio zelulak hil egiten dira, eta horrek kriston arazoak ekartzen ditu neurodegeneratiboak, ez? Eta mutazio batek eragiten du, gen konkretu batean mutazio batek gaixotasuna eragiten du. Orduan, emakume honek lortu zuena izan zen, aurten bertan, gaixotasun horren aurrerapena geldotzeko terapia geniko bat garatu, bai? Hartu zituen gaixotasun hori zeuskaten pertsonak, hasierako fasetan zeudenak, oso garatua ez zeukatenak, eta, terapia genikoan bitartez, virus baten bitartez, sartu zuten garuneko zelula horietan, RNA molekula bat, arazoak ematen dituen gene hori isilarazteko, itzaltzeko esan dezagun. Eta orduan lortu zuena izan da, zitomen garapen klinikoa 175 bat murriztu. Orduan asko geldotu zuen gaixotasunaren garapen, eta hori oso berri ona dira. Gainera emakume honek jarraitzen du Huntington gaixotasuna aztertzen, eta baita ere mutazioaren garraiatzailea diren pertsonetan, baino sintoma garatu ez dituzten pertsonetan, ikusi du burmuinean aldaketak daudela, sintoma garatu baino lehen. Eta hori ere garrantzitsua da, puntu horretan ere gaixotasuna prebenitzeko estrategiak martxan jarri daitezkelako. Orduan, oso azterketa interesgarria egin du. Askorako mandezaketa, asko sakontzeko, baina errepasoa egite aldera, gero akaso hurrengo urtean ere, mena ipatzen diren puntu batzuk luzeago sakondu ditzakegu. Txinara egin behar dugu segidan, izortze, Mengran du
txinatarra esan dugu munduko sakonerarik handienean dagoen animalia ekosistema topatu duen pertsona. Bai, geozientifiko bat, emakumezkoa ere, eta bueno, honek uperontzi bat erabili du 9 kilometrotako sakonean dagoen ekosistema bat deskribatzeko. Hor aurkitu ditu argorriak, barrazkiloak, bai, eta espezie berrei batzuk itsasondotik datozen konposatu kimikoez elikatzen direnak. Pentsa behar dugu, sakonera horretan ez dela argia iristen, bai? Eta orduan, bertan dauden mikroorganismoek eta beste modu batean lortu behar dutela energia, kimiosintetikoa dira, bai? Gaitasuna daukate, konposatu inorganikoetatik, karbohidratoak sortzeko. Orduan, bueno, hor fondoan ondoan dauden ekosistema berri bat aurkitu du, eta, bueno, oso interesgarria ere, bai, ez? Bai, bitxia bezain interesgarria, eta berak esaten duen esaldi hori, ez ezaguna ezagutzeko onena bertara joatea da. Eta hori, gauza askotarako ere erabili daiteke. 3 emakume aipatu ditugu, izortze orain 2 gizonezko aipatu behar ditugu, Luciano Moreira batetik, eta uste dut eltxoekin borrokan dabilela Brasil aldean. Bai, eta hontaz hitz egin dugu, aurten guk deskribaetan. Bai, gizon honek dengeari aurre egiteko estrategia bat diseinatu du. Bai, Brasilen urtean 6.300 pertsona inguru dengez hiltzen dira, bai, gaixotasun bat hemorragiak sortzen dituena, eta eltzoek dira gaixotasun honen garraiatzaileak. Orduan, gizon honek egin duena izan da, aurkitu du bakteria bat, Wolbachia deitzen dana, eta bakteria horiek eltzoak infektatzen dituztenean, eltxoak dengea transmititzeko gaitasuna gutxiagotzen dute, bai? Orduan berak sortu du fabrika bat, eltxoena, bai? Odol pila bat behar du, 70 litro giza eta animali odol eltxo hoieri jaten emateko, eta eltxo horiek bakterio honekin infektatzen ditu. Eta orduan egiten dutena da, eltxo hauek infektatuta daudenak, sakabanatu Brasiletik. Bai? Eta orduan ideia da, eltxo basatiak ordezkatzea. Eta modu horrean, dengea transmititzeko gaitasuna gutxiagotu egingo da. Izan ere, niteroid deitzen deneko herri batean, denge kasuak 169 jeistea lortu zuten teknika honen bitartez. Orduan, bueno, erabilgarria ez bakarrik Brasilen, baina baita ere dengea endemikoa denen bereste herrialde batzuetan. Beraz, hortxe Luciano Moreiraren ekarpena, eta 8. izena, DeepSeeken sortzailea, Liang Wenfeng izango genuke? Bai, ezagutzen duzue DeepSeek. Bai. Unai Elordi Hidalgo kontatu zigun. Bueno, ChatGPTren kompetentzia izango litzateke, txinatarra, eta kasu honetan, nik kontaz ez dakit asko, orduan saiatuko naiz azaltzen alduan bezala, baina berez, bat hizkuntza ereduan oinarritzen da, bai? Hau da, arrazoitzeko gaitasuna duen sistema bat izango litzateke, bai? Eta kontua da, beste ereduekin konparatuta badituela abantaila batzuk. Lehenengoa, entrenatzeko supermerkea omen da, bai? Publikoa da, bai, kode irekian sortutako sistema bat izango litzateke, orduan bat hizkuntza eredu hori beste gauza batzuetarako erabili daitezke, hori sortzeko osagaiak elkarbanatu dituztelako nolabait, ez? Eta gero baita ere, hau aurrera ematen duen enpresaren eredua. Bai, eredu horizontal bat omen da, eta programatzaile gaztei programatzaile gazteen lana sustatzeko balio omen du. Eta, nahiko inpaktu eduki du, enpresa askotan, unibertsitate askotan, sistema honetan oinarritutako bestelako programa batzuk sortu dituztelako, formularioak betetzeko, bota ezberdinetako programak. 9. azken aurrena, Jifat Merbel, emakumea, sistema immunologikoaren inguruan diharduena. Bai, hau superpolitare bai, ez? Emakume honek proteosomak eragiten dituzten hondakinak aztertzen ditu. Eta, proteosomez uste dut ez dugula inoiz hitz egin, baina proteosomak dira zeluletan dauden sistema batzuk, imaginatu zagardu kupela bat bezala, bai? Eta horrela iristen dira proteina batzuk marka konkretu bat daukatelako. Eta kupela horretan sartzerakoan, proteina hori degradatzen dira eta hondakinak sortzen dira. Bai? Emakume honek ikusi duena da, hondakin horiek berez ez direla hondakinak. Eta hondakin horiek funtzionatu dezaketela proteina antimikrobiano gisa. Hau da, sistema immunea lagundu dezaketela,
virusei, bakterioi aurre egiteko. Orduan, bueno, hau polita da, ze beti bezala pentsatzen dugu batzutan gauza batzuk ez dutelako inolako funtziorik, ez besterik gabe hor daudela, hondakin batzu dielako, baina gerora aztertzen dienean, ikusten da, horiek ere funtzio bat izan dezaketela. Hortxe Merbelen ekarpena, eta azken izena esan duguna, KJ Maldun, 6 hilabeteko aurra, izortze hau, zuk azaldu behar diguzu osorik, zer nik esan dizut, buruak ez egin dit honekin. Bai, eta honetaz hitzen genuen bebai, ez dakit gogoratzen zareten, baina oso interesgarria da. Hau da, umetxo bat, 2024 urtean jaio zena, bai, eta dauka mutazio bat karboil fosfato sintetasa bat genean. Hori da entzima bat metabolismoan parte hartzen duena. Gu proteina jaten ditugunean, proteina horiek ibelera doaz, eta hor degradatu egiten dira, eta amonioa sortzen da. Bai, amonio horrek prozesu bat pasatzen du, eta gok txixaren bitartez, edo gernuaren bitartez, kanporatzen dugu. Zein da arazoa? Entzima hau ez baldin badauka, esan dezagun amonio hori ezin duela prozesatu, eta amonio hori metatu egiten da. Eta amonioaren metaketa toksikoa da. Bai? Orduan zein da arazoa, umetxo honek ezin zituela proteina jan. Eta pixka bat handitzean, gibeleko transplante bat egin beharko ziotela. Bai? Sortu dute terapia geniko personalizatu bat, CRISPR-Cas9 oinarritutakoa, sartu diote sistema hori gibeleko zelula horietan zeinetan mutazioa dago, eta mutazioa zuzentzeko gaitasuna izan dute. Eta zer lortu dute? Oso denbora gutxian, ume honek proteina jateko gaitasuna izatea. Izan ere, jaio zenetik ingresatua egon da, 300 piko urte hospitalizatuta, baina terapia hauta gero, lortu dute ekainean etxera bidaltzea. Orduan, nolabait, kontrolatzen jarraitu behar dute, baina badirudi gaixotasuna errebertitu dutela nolabait. Bueno, behintzat mezu baikorro batekin amaituko dugu, eta hemen garbi geratzen dena da, Trump, Kennedy eta konpainiak nahi dutena egin arren, badagoela oraindik ere zientziaren alorrean jende asko, ekarpen handiak egiten ari dena, eta hemen Nature aldizkariaren arabera, 2025ko zientzia izenik esanguratsuenetako hoiek. Izortze Santin Gomez, eskerrik asko, errepaso hau egiteagatik, eta ondo bukatu urtea, aprobetxatu oporrak, eta datorren urtean, 2026arekin batera ere, izango dugu berriz elkarren berri. Bai, eskerrik asko zuei, eta urte berri on. Urte berri on, agur. Zaindu, agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Egiten ari zaren horretan geldialdi bat egin, eta egiten ari zaren hori nola egiten ari zaren aztertzea, kasik ere ezoiko praktika bihurtu den garai batean bizi gara. Dena presaka, dena egin behar, dena emaitza, egiten ari zaren horretan itxutzeak parean dituzun hainbat ate ez zabaltzea ekarri dezake. Edo beste modu batera esan da, hainbat aukerei muzin egitea oharkabean. Gelditzea, zertan ari zaren hausnartzea, nola ari zaren hausnartzea, eta baliabideengan fokoa jartzeak, gauzak beste modu batera egitea posible dela erakutsi dezake. Zaldizketa egitasmoa izango dugu izpide datozen minutuetan, eta proiektu ezagutzea zaratago, gaur egun egiten dutena egitera iristeko egindako bideaz ere, aritu nahiko genuke, Edurne Barriolarekin. Egunon Edurne eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Zer moduz gara? Oso ondo. Ondo. Bueno, Edurne, laster hasiko gara, zaldizketaren inguruan hitz egiten, baina hemen gonbidatu guztiei, elkarrizketak hasten ditugunean, bi galdera egiten dizkiego, eta galdera horiek Oiurik egingo dizkizu. Gainera izango da, urte honetan, azkeneko Hori da, azkeneko egingo ditugu. Azkeneko egingo ditugun galderak izango dira, ze urteko azken gonbidatua izatea egokitu zaizu? Aizu, begira, ez dago gaizki, ez dakit. Aurreneko eta azkeneko beti guatzen mendie eta... Oida, ez? Beraz, galderak hau dira, nik bi egingo izkizut, baina zuk bietako bakarra aukeratu behar duzu.
Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera esan bezala. Eta bigarrena da, nola irudikatzen duzun, edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Nik esan ditut, bi galdera dira, baina bat erantzun behar duzu. Ez dakit, bigarrenarekin barrez hasi da, gure gonbidatu eta ez dakit horrek esan nahi den, hori gehiago gustatu zaiola, edo beldurra ematen diola galdera horrek. Baina, esan bezala, presiorik ez, bietako bakarra erantzun behar duzu. Bigarren aukeratuko ez, ze, bueno, pixka divertigarria da, segun hondik ikustean. Nire hileta, oso kuriosoa gustatuko litzaiake izatea. Hau da, nire gorputza, ez da hoiteik, ez da legala, baina, bueno, nire gustatuko litzaiake nire gorputza aralarren bota eta saiek eta animali jatea. Orduan, da pixka, jendei sortzen dio arraroa da, ez? Da, osatez, oze gutxi maitezun zure gorputza, edo oso arraroa animali jatea, ez dakit, baina, bueno, da, nire ikuspuntua da, nik urtu guzti hauetan, naturak emandakoa jandet, eta bueltan ematen diot, ez? Zirkuloa ixten da, naturakin deskonektatuta gaude, eta pixkat hortikan. Ez datelako nire burua maite, baina bai behin hitlakon zakua da, eta naturai bueltatzea eman ditena. Begira, interesgarria, eta aipatu behar dut, ez dela legala ez den zerbait proposatzen duen lehenengo gonbidatua, Denetarik entzun dugu, eta izu, ea egia den, eta ea hasten garen ikusten, bestelako hileta formatuak, ze oso errotuta daukagu Elizaren betiko hileta modelo hau, eta bueno, gu gure aletxoa jarri dugu, gonbidatu galdetzen diegu, eta ikusiko dugu zer gertatzen den urrengo urteetan. Hauek izan dira, bigarren kafeko galdera ofizialak, baina egin Julen serioagoak ere egin beharko dizkiozu. Eta batez ere, aipatu duguna, ez, aldizketa proiektua ezagutu nahi dugu, aldizketaren atzean dagoen ezagutu nahi dugu, eta horretarako, Edurne, lehendabiziko galdera egingo dizut, pixka bat testuingurua kokatzen jartze aldera, ez dakit, Edurne Barriola betidanik ibili den zaldien inguruan, esan diguzu natura bai, zaldien inguruan betidanik Edurne Barriola? Bai, nire atxeketa alokairun osabak eta alokairun zokaten baserri bat, eta terrenok, eta ardik, eta zakurrek eta aukitzen zituen, da beti animalizalea, eta 11 urte nitula Iruñako San Ferminetako peritikan poni bat ekarri zuten, 11 urtetik forofa. Eta, ikusten du, 11 urterekin esan duzu, geroztik ere, harreman hori, sakontzen, sendotzen joan da, gaur egun egiten ari zaren honetara iritsi arte, nolako evoluzio, nolako bilakaera izan duzu harreman horretan? Zaldi baten gainean jartzetik ezer jakin gabe, eta zaldi gazte bat gaineaz, zikiratu gabea, arra, justu ez ditazeon, eta bueno, ni inkonstiente bat nitzelako, nire gurasoke bai, eta oso baliente ginelako, hortxe, zaldi gainen, indio bezala, batzutan silakin, da silai gabe, eta hole biltzen nintzen, bueno, gozada bat, gozatzen, eta gero hortiken ja, klase jasotzea, gehiago ikasi nahi izatea, ondo egin nahi izatea, eta hortiken munduko hainbat entrenadorekin ibiltzea, ikasteko disiplina konkretu batzuk, eta hola. Orain ulertu dut Inigo, Inigo. Julen, zergatik Inigo ez den etorri? Zergatik? Orain konturatu naiz. Zergatik? Alergia dielako zaldiei. Behin eskolarekin joan zen zaldiak ikustera ez dakit nora eraman zituzten, eta alaxe, jakintzuten, alergia ziela, ze, antxe euki genuen, umetxo bat zela, hortxe, larriak eta bost pasatzen. Ara, enekin hori, begira? Begira, beti ikasten da zerbait. Beti ikusi dugu gaur ere zerbait. Kuriosamente nire alergika nahi zaldiei. Zer? Bai, nik ikuilu baten barrun zaldi zepilatzen batut, alergia. Alergia? Bai, nik alergia diat. Gio, kanponez, kanpon hautsa, bueno, ematei daño xoa bego, baina nire ikuilu barrun balin bada, bai. Hau bai, espero ez genuen datu Julen. Bia, kalderarik egin gabe, sorpresa mordoa ateratzen ari zizkigu. Inigo, ez da eskusa. Bronko atoko diogu. Alde egin duela eta ez daukala aitzakerik. Esan duzu Edurne, ibili zarela urteetan zehar, irakasle ezberdinekin, munduan zeharreko zehazki zer ikasten, ez dakit zaldien ibiltzeko teknikak ikasten diren, bestelako gauza zer ikasten ibili zara? Esuntua dago den Lasarteko hipodromon eta nelaun bat, Lasarteko hipodromon karreratako zaldikin ibiltzen ginen,
bueno, ezjakintasun handia zion, bai gure aldetik, da bai hipodromon ibiltzen zen jendetik, da. Halako baten, udara baten, oporretan, etorri zen argentinar bat beren eskakin, da aspertuta zion. Pues aldizalea zen Argentinan, da etorri da playan Donostin aspertit izan, da esan hipodroma jongo naiz, a ber, lan amate jaten udaran oporretan. Eta nizautu bere mutila gaztea zen, eta, bueno, ez zitzezun zaldia, lagu harrituta, hipodromo guztia harrituta, inork etzun ez zitzen zaldia bezala, eta animatu intzigu, etorri zaiteko, ne maitxu ginan ikasiko zuz, hemen ez daukiztu, eta nitan elaunan ora jata Argentina jun. Wow. Eta nikan ofizioa ikasi non, han zaldik ez zitzen, suposatzezan han ezautu genuen maixuak, bueno, batzu pasa ginuzten, bilatu arte bat, eta hola, eta batekin western disiplina dela bakeroz jantzita, hola, pelikulatan bezala jazezea, txapelakin, eta kandela kuadraduna, eta horrekin jazea. Eta hor batzu daude, disiplina batzu dara txekorrakin, txekorra hilazua bota behar diozu, beste batzuk simplemente ikuilu bat sartu behar dira, beste batzuk txekorrai gabe dira, bueno, gure kasun txekorrai gabe ibiltze ginen, baina, bueno, bakeroz jantzita, ariketak egiten. Eta gure maixua zana, estatu batutan nantzan, han ikasi zituen gauza pila bat, eta bueno, oso ona zan. De hecho, ez datu genunen Uruguayen ginen, Argentina eta Uruguayen, esan zuen, ni munduko honena izate iritsiko naiz, eta Oklahoman bukatuket, disiplina hori munduko honenak Oklahoman daude. Gaur egun munduko bosgarrena dago, ja. Ara? Oso ona. Geo Brasilia juntzan, Geo Oklahoma juntzan, beti seitu diotez, Geo Brasilia bisitatu nion, Oklahoman izan itzen, netzak gore ametxe bat zen munduko honenan arte neotea, Geo baita ere naiz Italiko honenakin, Frantziko honenekin, bueno, hoxe, ikasten. Hori ere pentsatzen dute Edurne, agortezina den iturri bat izango dela, ez beti egongo da zer ikasia, referentzia ezberdinak, ez dakit eskola edo eredu ezberdinak, horret denetik egongo da. Hoi da, bai, guztiz. Nire kasun goesterra ikeno, baina da gehienak izautuko da saltoa, toma klasika, telebistan emate duen gehienako ide, baina gero daude beste 10.000, osea, ezin da aspertu. Ez dezu ikastezu katzen. Eta esan dugu, formakuntzaren bidea bai, baina hor momenturen batean, erabaki bat ere badago, zalditegi bat edo jartzea, gaur egun zaldizketa denera iritsiko gara, izan duen bilakaeraz, baina momenturen batean badago, abia puntu bat edo hasiera bat, proiektuaren hasiera bat. Hoi da, bai, beti nire bilen, Argentinan ikasi nunen, da nire ogibidea bihurtu nunen, ez naukan instalazio, nik kaleko mea naiz, ez du maten, baina kaleko mea naiz. Eta ez naukan terrenoik, ez naukan ezer, hartu nuen alokairun bat ernialden, baina aldapa, eta, bueno, azkenen amezketa iritsi nintzen, eta hor lagun batek, Josek, urte askon bere etxen ezin itula zaldik, behakin itzin hon, da uste zizkiten bere pikaderon klasek ematen daula, eta orduan amezketatik nire zaldik gero, eta egunero juten itzen abaltzizketa klasek ematen, eta hor nire zalditegi erikin klasek ematen, menditzulik, tailerra, kurtsok organizatzen ditun, eta bintzat ja toki fijoa zego urte binitzen etxez etxe, baserriz baserri, eta beti ez instalazio honetan, batzutan lokatzetan, euritan, eta bueno, ja gaztetasunek pasaz zaizkiu, eta ja komodio de bile. Erosotasun horren bila, esan duzu, amezketa aipatu duzu, abaltizketa aipatu duzu, zaldiekin itzuliak egiteko, horrelako bueltak egiteko, aralarri inguru horrek, itxuraz behintzat, toki ederra izateko aukera da, ala da? Toki polita dira zaldien ibiltzeko? Oso. Paraje zinobek, bai aralarra joga bere, nezu bedaioa, azkaratea, naparroaldea, beste aldeare, bai, aralarrek daukena da ona, kriston paraje diela, baina bai eguraldeak inkontu zeuki behar da, lainoa sartzen da, orduan, ez da beti aksesiblea, hoi da ez, aralarrekin kako txartan jarri behar dana, bestela zoragarria, jo eta egun batzutako itzuli eitea, eta bai, zoragarria. Akaso egongo da entzulenen artean, zaldian klaseak jasotzea, zaldi klaseak hartzea, eta esan duzun hori, zertaz ari gara, zaldian ibiltzen erakusten da? Bai, gertatzen da hori asko simplifikatzea da, ez? Zalditegi normaletan hori egiten da, biziketa da bezala, jarri zaldi gainen, igual dit, beldurrez zauden, ez zauden beldurrez, venga, oin, hauin bestein, da jazta, baina ni pixkatara eta goman dena ez, ja hortiken hasi nintzen baitare jendea kontutan hartzen, eta baitare izan lan pertsonal bat jendea ilauntzeko, eta aurrena jo baino lehen zaldita, beti esplikatzen dut zaldi baten nola pentsatzen duen, nola komunikatzen den zaldi artean gurekin, eta zuk ikastea bere gorputz espresioa irakurtzen, lasaiago sartzeko zen, beldur asko dauzkegu, eta Hollywoodak min asko indu. Printzipio urdin ez da existitzen, eta zaldik ez diakuten ostiko jotzen hortik antzean, baina deno daukagu burun, zaldin atzetik ez da pasa behar ostiko jotzeitue, guatxaldeko lautan kaletik ez goaz pentsatzen, horre bi hostia emango izkiot. Ze komentario txoroa, berai ere itzai okurritzen. Hore durna atzetik pasatzen da ostikoa jotze joten.
Ez dute hori pentsatzen, baina hori daukagu arren. Ez jakintasunak, ez da, indeskonetatuta gaude animalitik, naturatiken, holako gauzak sartzeizkigua, eta beldurrez gauzita gaude. Orduan, hori denak esplikatzen izkien, bintzat zaldi batena lasaiago gerturatzeko, eta baina gainen zaudenen bai, lehenengo gauza errespetotikan, oza, nire zaldik etzian perratzen, esan perratzailea izan naiz, oindala urte asko perratzen ikasi nun, baina ja evoluzionatu nun, jakin nun perratzea zetxarra dan, zaldientzako, ez normal menor, baina, bueno, badaude beste modu batzuk, gauzak bestera bat egiteko, orduan nik ez nituen perratzen, behartzuenen bota jartzen izkien, guk zapatilla jaztetzen bezala mendia juteko, ibilaldi luze batin behar detenen, bota jartzen izkien. Ahoko burnia sartu beharren, sudurreko beste gauzatera biltzen nun, segun nola erabilitaxoa egoa izan daitekena. Asko da eskuen arabera, baina orduan, beti errespetotik antzaldiai. Ez da nahikoa, baina beti saiatzen gauzak bestera batetik iten. Ez da nahikoa diozu Edurne, baina aldi berean zaldia erdigunean jartzea bakarrik, bada zerbait edo bada asko, beste hainbat gauzekin alderatuta. Noski, bai. Bida, fijatzen bagea sozietaten geota zakur gehiago daude etxetan, zakurkatu, oin uroiak, danak. Eta, zerbaitegatik da ez, hobeako eta txarreako, jendeak emozionalki karentzi batzuk dauzko, eta aztuintzaigu gure arten hitzeitea, gure arten entzutea, eta askotan animalik iten digue lanketa hoi, gaur egun, hola da, bestela psikologona jutega, batzuk ez dia juten psikologona, bakoitzak aldun bezala, emate jo aurrea bere emozioi, eta zaldike kriston lanketa iten duar, denak ez juten noski emozional lantzea, beste batzu nahi du galopatuz, galopatzez duen lauanken ibiltzen zenen, horrek ematizun askatasun sensazioa ikeragarri da, beste batei abendura gustatzen zai, bakoitzak gauz ezberdina bilatzen jutea ez, baina, bai, hor zaldik. Guazein bidea, ematen didazun horrela ipatuta, Zegia da, esperientzia, nik zaldi gainean, esperientzia bakarra izan dut, txikitan, familia, lehengu sukize, osoak denak elkarrekin junginen, eta egia da, lehen aipatzen zenuen bezala, antxe izan zela, denak zaldi gainera, kontuan hartu gabe, zuri beldurra ematen dizuten, inoiz ibilizaren ala ez, Tolosako piso batetik zatozen, edo berestegiko baserri batetik, eta harremana eduki duzun animaliarekin edo ez. Eta sekulako beldurrez oroitzen dut. Esperientzia, gogoan dut, alde batetik politia, zaldiak animali politia direlako, eta ipuinetan ikusten dituzu, pelikuletan, eta alde horretatik gogoan dut politia, horitzaben politia bezala, baina aldi berean beldurra ere bai. Eta ez naiz gehiago ibili, eta orduan orain hola trostan eta esaten duzunean inbidia ematen dit. Zenbat gertatzen den hoi, zenbat zalditegitan, jende behin jutea eta gehiago ez da bueltatzen, horregatik ez dalako lantzen, gozen bestera batea eta gauzak, nola do pertsona imontortzen, zenbat afizio jundan, arrazoi horregatik. Bida, zepena. Eta pentsatzen dut Edurne, hori ere zaldiak somatuko duela, zaldiak bere gainean norbait jartzen dena, zaldiak bere ala emango dio tankera, pertsona hori lasai dagoen, urduri dagoen, eta horrek ere, zaldiari estres bat edo generatuko diola pentsatzen dut, ez? Bai, noski, baina hilotzeako. Hore, tankera segituen ematen dikusi hortuko. Bai, gure arten gauden bezala, ez? Honeare sartu eta orfoia behauta bakizu pertsona batek egun obexo, okertxoken, jatorra da, no ez? Batzutan ez dio kaso iten, da bestetan galdetze jozu norbait izan mozta, eta ondo, eta ikusten ez daula ondo, baina, alde hona ikideo bakoitzak, zaldikoi berdin eta oindik eta sensiblegoa da, ze guatu behar deu, beraiek diela beste animali batzun janari, hemen ez da ole horiek da, ez da gotxoi, baina beraiek berdin pentsatzeu, beti daude harrapakaria noiz azalduko zain, bere gu harrapakari ge. Geovegetariano bihurtu daitezke, nahi deuna, baina berez arai jalegea, eta gure begik nun dauden bakarrik tokian gatikan, arai jalegea, eta beraientzako gu arai jalegea, eta atakatzeko gaude, eta urruti bideatu behar gue, nola gerturatzegean. Edo lasai laun bezala, edo minin bardion, eta gero bestea, nola zaldik taldeko animalik dien, talde bat korrika atatzen ba, beste giztio galdetzen, zeate goa korrika! Korrika atatzen ba, nik korrika atatzen naiz. Geho ikusiko dugu, zertzan lehoia zan, ostoan moituan, o hainbeste ainoko zan, no ez? Guk ez dugu iken, ez? Esati gue, kotxe hortan igual, ez da, jarri gue, petardo bada, denak harinatzen gatzi gabi, a ber, esplotatzen, a ber. Zaldik ez, eta zaldik, orduan, hau zatik esplikatzen, zaldik ikusten gu urduri gaudela, esate, nire urduri jarri barra naiz, korrika atea barra aldeu. Batzutan ez da bakarrik nola zu urduri zauden ni urduri jarriko naiz ze beldurra matia zu, batzutan da zu urduri bazaude eske igual korrika atea behar deu.
eta igual lotuta dut, ezin du. Gauz asko txokatzen zizki, baina behantzako oso importantea da, jakitea, ondokok zeidien espresatzen, bere bizitza salbatzeko. Mira, ze interesgarria esan duzun hori, ze egia da, aurre iritzietatik egian, pentsatu ezakegula, edo umei esate zaiela, urduri jartzen balin bazara, nabaritu egingo du, eta orduan erasoa dator. Eta ez, orain txaipatu duzu, urduri zaudela nabaritzen balin badu, bera ere urduri jar daiteke, baina alde egiteko, ez atakatzeko. Hoi da, bai? Bai, zaldik albadu ez du atakatzen, hau da, ez dauka bere gorputzean ezer atakatzeko, da ez, behiak adarra ditu. Behiak, indezak aldein, eo montaten txekorrakin balin badu, esan, mekamos ne txekorra defenditu behar da, kietor. Zaldik ez, moxala ondon daukenen, ez dauka ezer norbait izateko otxo bati, pertsona bati, alde mendik, dauka bakarra da lauanka korrikateatzeko. Eta zaldie, gauz bat daukena da, ez daukagu bezala egoa. Pertsona tizten eta izutzi ezu pakeen da, ez paizuzten pakeen, oso inteligentezea hitzekin da konbentzitzeko ez ezer gertatzeko, igual burrukan bukatzezu. Zaldi batek abisatzen behizu, ez dula nahi gerturatzea, izu favorez, ez zaila gertuatu, eta zu gertuatzen jarraitzen bazu, eta libre badau, beti alde ningu. Ez da geatuko, esan dizut aldeikeko, zeatik ez da enfrentatuko, beti alde ningu, ez dauka egoa. Hortan asko ikasteko. Ikusten ari gara, entzuten ari gara, esaten ari zarenarekin, Edurne nolabait ere zuk zaldiak erdigunean izan dituzula eta dituzula oraindik ere, eta horrek, zaldizketaren, norabide aldaketa bat edo evoluzio bat ere ekarri du. Aipatu ditugun ibilaldi hoietatik, bazuk momentu baten ikusi zenuen, zaldiak ez zirela zoriontsu edo norabide aldaketa bat egin zenuen. Bai, hoi da. Eta dauka zer ikusia, pertsonakin ikauketen evoluzioakin dena lotuta dau. Iritsi zan momentu bat, nik nire burua lantzen hasi nitzena, eta horrekin batea, justu iritsi zan beste zitzaile bat, Kataluniako emakume bat, beak komunikazio naturala iteuna, eta ni konbentzikutan egon, doma naturala itenula. Konbentzikutan egon, esaten mazia zuen, edo nezu zeitez duta, ni doma naturala, nik errespetotik ez zitzaitu zaldik, ez dakizen, konbentzikutan egon, alazala. Eta emakume honek ikusi ziten, ez, nik itenuna, ez zela inungo errespetoik ez zaldiarekiko, eta nik nire burua ez nuen errespetatzen, orduan nola bestea errespetatzen, ez pastu zure burua errespetatzen, ez da kontuatzen, ondoko ez dikizula errespetatzen, ez, orduan, barnela hanketa batekin batea juntzan, beste pertsona izautza, eta beak nahiak ustea beste modu bat zaldik ezitzeko. Eta evoluzio hortan, baina iritsia momentu bat, oin arte ikusten nun zaldi batek etzunen lan nahi izan, venga, ordueteko klasea, mesedez, venga, intzazu. Eskatu eta initez duen da. Ez dakizun, mesedez da eskerrik asko hitzak, ze sortzun animalitan. Magia itxau hitzoik. Pertsonatan ebai, baina animalitan ebai. Iritsi izan momentu bat, ordu arte etziten axola, zaldik ez du lan nahi, baina lan egon bar deo, denoko ikaste do gainaz ez, lan egon bar da eta punta. Hoi da, sozietateen sarrotan gauden sisteman. Baina iritsi izan momentu bat, gaizki sentitzen hasi nitzena. Ni. Ez bestea gaizki zeolako. Eta bestea gaizki ikusita, ni gaizki sentitzen. Orduan, berekoi aldetik, esan Nikola ez de sentitu nahi. Askotan da, bestengatik zaldi gaixoa, ez nire gatik indet. Askotan hor faltsu askotan bestengatik uste dugu zakititeula eta ez gure gatik iteiteu. Orduan, nire gatik ez nola sentitu nahi, eta esan, jazta honeaino. Lehen urteko urtarrien izan zen, eta esan honeaino. Eta egia dagoen diken gatzen zitzaizkietela jendek ordainduta zeukan eta klase batzuk, eta esan bukatuko ditut, baina berrik ez ditut hartuko, eta goen dik moxalen badaukat ez zitzen bukatzeko, oike bukatuko ditut, baina berrik ez dut hartzen, da, hola, beste etapa bat, bizitzako beste etapa baten. Eta etapa honetan, esan dezakegu, ez dakit, terapia oso hitz zabala da, akaso, baina, ez dakit, norabide esate aldera, zaldizketaren ibilbide berri honetan, edo norabide berri honetan, terapiak ere, badaude terapiak badira ardatzetako bat. Hoi da, bai. Oan hortan jasitan egon, ere burua lantzen hasi nintzen, pixkat, nahi zuen bezala ditu, mundu energetikoa, esoterikoa, magikoa, sorgi mundu. Bakoitzain edun bezala ditu bezaiokela. Sekta, estatzuk sekta ditzeia. Así que, bai, kontatzen hasi ginen, ze gaitasun duten, ze gaitasun duten gaurna guk, animaliek ere bai, eta hor gauz magiko gertatzen ziela, eta, ikasi nilun, Karen Andereño bat, kursok ematea etxea, kranio sakralekoa, animalikin da pertsonak niken, eta, hor gertatu zien gauzak, ez dauka beste hitzik mirarik. Zakur bat neukan nik momentu hortan, kursoi baino biruile beteleno, arazo neurologiko bat eman zion, datzekoan kakarrastan ematen hasi zen, eta kursoa iritsi zanen,
hasi zan oinez, baina handik ezkerreko hanka arrastan, da erdi moskortuta, eta ja 14 urte zeuzkan. 7 urtekin eman zion olako atake bat, orduan ja atake ez autu beten egin jontzen da esan ziten seguruna atako zala, baina 14 urtekin gehiago kostako zala. Orduan, kurso eguna iritsi izan, eta txakurra ezkerreko hanka handik erdi arrastaka, eta 12 laun klasen, da deno ikusi genuen, zakurra arrastakan guztin. Izaten kursua izan zan dela, eta, lanbateko klasea bukatuko zula handeren jazien, lanbatate egandea kurtsua. Eta lanbateko klasea bukatuko zula, txakurrei eskue jarri gainen, da kraneo sakraliten. Egon zan hori, ese izan lurren, zakurren duen ese izan, zakurro eskue bakarriko lese apoiatu intzion, eta hor digo 2 minutua txakurre oinez atea zan, eta denok harrituta, oinez, ondo, normal, ez zion artikulazio bat moitu, eskue gainen jarri da gres barkatu, ze galduet, nola leik ez, eta hurrengo gunen beste izan zan ona, hurrengo gunen zan zaldikin lana, ikasi genuen alorun baten, pertsonakin, eta zakurrekin, pertsonakin da zaldikin. Eta nik egun urte hartan ez nozkan hainbeste zaldi, etorri zan jende guztintzako, orduan lagun batzu iskatu nizkin zaldik, eta zion behor bat, minez eote zana, lagun baten behorra minez eote zan, eta bilekun behartzen non bakoitzen belazea, 40 minutu pasatzen zen dituen harrapatzeko, relazionatzen zulako harrapatzen genuen, montatu ite genuela, minez jezion, ez zuen nahi harrapatzen uste. Orduan, banatu nituen zaldi guztik, binaka ginen, eta tokatzen ditzaiten behorroi hartzea, eta 40 minuta harrapatu nuen, eta sesioa inion, kasualidan ere nekin inbertzuna lana, etzan iritsi galdu intzan biden, eta etzan iritsi, orduan bakarrik inion, handereino etzan gertuaturin. Iritsi izan bazkaltzeko ordua, juginen bazkaltzea, behorrak berriz betokia eman genuzten, eta bazkalduta gau, bain berriz behorrak hartu, eta behar irola beste lanketa, esan, beste 40 minutu, behorra harrapatzeko, eta belazea sartu, eta behorra eskua. Hemen ze pasada. Kasualidadea izango. Ez du sinisten, aurreneko notan ez du sinisten. Osea, bueno, ite du lanketa egun hortakoa, bukatzea kursoa, eta astelenen nere bezeroa, bueltatu behar nion behorra, berriz belazea junda, beste 40 minutu, ze pasatzen da, berriz behorra, eskua, esazu, ostras. Eta hoi, nik ikututa bakarrik, larun baten ikasitakoakin. Hoi, kurso bat askoz luzegoa da, 2 urteko kursoa da, larun baten bakarrik ikasitakoakin, aldaketa hoi somatzek juzu zaldikin. Gainaz, animalikin errexagoa ez dute burua sartzen. Horren, bereiek ustegu edena seitun izaten, pertsonak blokeo jartzeikeo, ez? Nahi pertsonatek egiten bai, ez bet sinisten, guizurra izango, ez egingoit, beste egizien, erresistentzia. Erresistentzia, orduan ez duzten energia horrek lan egiten, zaldik ez, zaldik da. Pasatzen nahi dana, fluye, ez? Orduan, esatezu, hau, nik bakarrikin da, behor horri lan baten ikasitakin, hau zer da, ez? Orduan, hor badaude gauzak, sozialki ez dizkigutenak erakusten ez dalako komeni, edo dena dalako agatikan. Orduan, hoi ikasi nun, kraneo sakrala, reiki, eta hoik eskentzei dut, ez, gaur egun, hoi kamilan, eta zaldiz inguro eta zaldik berain magia egiten dute. Beste anekdota bane bazu. Bai, kontatu. Bai, bota. Gustorari gara entzun. Bai. Beste anekdota, adioz, taitxire bai ike deu, organizatze deu, eta goatzen naiz, 3. o 4. aldiaztan ja organizatzen genula taitxia, eta batzuk errepikatzen zuen, eta beste batzuk etorri zen, ez hau zezin ustena, hauzkotik etorri ziena. 13 baldan juntatu ginen, da hotxe bela zen, zaldi zinguratuta, jendea txiku niken, eta zaldia etortzitza izan nuen, altzen nuen egin nuen. Eta, goizen horrena beti esplikatzen nuen, zaldik nola konportatzeien, da nola komunikatzeien gukukin, ze jende asko tortzezan, zaldi gustatzen zaizkit, baina beldurra matia, eta horren esplikazioen mate, da jendea lasaiago aitzea txiku nahiten, edo beste dozen gauz. Eta neskabatek galdetu intziten, haizu, baina nola uztartzea, zaldik, terapia, eta ez galdero intziten, da, esplikatu nion, teorikoki, eta zen, ez dakiz doze argitu izuten, porque itzekin esplikatzea oso zaila, eta zen, bai, hola segatu nahi, eta eske. Eta, genuen txikuna, eta egun goizerdin kitgabatin, eta Andrea jozen zuen, infusioak eta jarri nuzten, infusioak atzogartuko jo, jarraituko deu. Infusioak hartzen nahi gana, etortze zait galdera intzitena. Izu edurne, entendituetela, eta, da, nola, eta, eske, nekin kotxe egitorriana, kristona pasazaio, eta ze pasazaio, beak esango izuta, tortzean eskagazte bat izautez genuna. Esate, goizen sartu naiz beakin kotxen da esan diot, ez da izatiken, torrez dait imagina zalditxuri batena, kasualidadea, nik momentu hortan, banun zalditxuri bat, esatu, zalditxuri bat, kasualidadea. Eta neska horrek, omentzamak izkin 3 aste, ezkerreko gorputzeko alde guztie, minekin omentzean. Eta baita ere jun omentzen akupuntura jasotzea, eta akupuntura jasotzezunak esan omentzion oso gauz arraro bat omentzaukela, nik ez dut ezautzen akupuntura ez dakit, esan omentzion medialuna izeneko oso gauz arraro bat zaukela.
Eta, bueno, intzien akupuntura, eta ez da, oindik minekin. Eta gure taitxin baino 300 leono, Jesu Kriston jakekagin. Torre izan taitxitia, ezkerreko mine eta jakekagin. Bueno, taitxitia izala, sentituzun momentu baten, norbaitek ukabilkada bat eman izan balio bezala burun, justu minea zeukan tokin, eta minea jonzitzaion. Begidatuzun, da zaldi txuriak buruko bat eman zion, eta minea gendu zion. Nola esplikatzen zuen? Nola esplikatzen? Ez dio zuen. Oendiken fisika ez da iritsi hori esplikatzea zientzia. Fisika kuantikok esplikatuko du, baina nolako gauza gertatzeia. Badaude lanketak eta gauzak, baina oendik ez ditu esplikatu, eta bizitxu arte ez da esplikatzei. Bai, esaten ari zarenaren buelta horretan esaten duzu, esplikazio horik edo ez, baina garbi dagona lehengo jurik epatzen zuen hori ez, horrelako gauz dena egite aldera, erresistentziak etxean uzita joan behar dugula, ze bestera alperri da. Exactamente, hori da razea. Edurne, kontatu diguzu, terapiaren bidea honetatik eta nola zabiltzen, pentsatzen dut, hau ere, hasieran aipatzen genuena ez, aldien inguruko formakuntza bezala, hau ere, amaierarik ez duen mundu bat izango dela, hemen ere beti egongo dela zer ikasi, handik, hemendik. Guztiz. Beste mundu bat, irikita, osea, bai, bukatzeztana, osea, eta ez dakit egunen baten dena jakitare iritsiko gen, bizitza hontan bintzut. Akaso ez da komeni, dena jakitean ez da. Aurrera begira, Edurne, orain terapian mundu honetan sartuta, zaldizketaren, ez dakit, urrengo, ez dakit, evoluziorik ez, baina hemendik etorkizun ertain batera edo, ze asmo dituzu buruan? Bida, dau irikita nahi dunak etorri, bere terapiak eskaintza zaldi artean, irikita, detxo etortzen die batzuk, bai, esan duten bezala etxea, beste batzuk badude, beste terapeuta batzuk etortzeienak, beraiek eskaintzen dute. Orduan, bai, nire ideia da jendei laguntzea, bai? Ez balin bada nire bitartez, beste batzun bitartez, baina nire ideia da jendei laguntzea, eta, bueno, egia dagoen goz, ez daukat aterpeik, nire horrengo proiektu da aterpetxoa jartzea. Bakizu Euskal Herri neuri itota hau da, negun egozak inalizateko. Eta pixkat hortiken, eskaintzea hildo hortatik jarraitu, baina toki politi bat goxoain, gauza hauetaz hitzeitea kostaitea, oendiken tabu asko daude, erotzat jotzeizue, sektatzat jotzeizue, hippiaz jotzeizue. Eta bau normalizatzea. Konversazioa dau jende pila bat ontaz itzen eduna eta ez da natrebitzen lotxa mateiolako. Jau jende pila bat sentitzena gauzak itituna eta ez da trebitzen ingurun ez daukalako zenekin itzein gauza hauetaz. Orduan, normalizatzea gai hauek. Bueno, ikusten dugu bizi-biziri dagoen ekimen bat dela, eskuartean ideiak ere badituzu, erronka ezberdinak ere bai. Bukatzeko, zuekin harremanetan jarri nahi duena ikusi dugu, Facebook orrialde bat eta badauzkazuela, ez dakit, nola egin dezaken bat zaldizketarekin? Bai, Instagramen ere bai, Facebooken ere bai, zaldizketa bezala ezagutzen gaituzte, zaldiekin izketa, edo zaldiak amezketa. Eta beste telefono zenbakia, WhatsAppez edo deituta, 666-03-5-8 zenbakira. Esan da geratu da, Edurne Barriola, eskerrik asko, zaldizketaren nondin oroko beka zaltzeagatik, ondo bukatu urtea, eta aurrera entzaren izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko zuei, bihatzegatiken, aur. Ondo izan. Berdin. Eta horrela Julen, iritsi gara urteko azken irratsaiora. Oporretara eta penaz? Azken minutu hauetan beti pena sartzen zait bai, egia da. Gaur goizeko 7:00 ez. Torri naiz esan ez, azkeneko oporrak, baina orain pena baten dit. Konturatzerako bueltan gara. Entzulek ere egun batzuk entzun gabe, beste ritmo batean, beste gauza batzuk entzuteko aprobetxatuz, eskertuko dute. Hori, zalantzari gabe. Badakizu zer dugun guk eskertzeko? Entzulen fideltasuna. Ziesen audientzien azterketaren datuak ezagutu berri ditugu, eta aizue, oso datu honak izan ditugu guk hemen naiz irratian. Azken urtean audientziaren 72% igoera egin dugula esan digute, azterlan honetan, eta aipagarria baita ere, Bizkaiaren kasuan bereziki, nabarmena dela igoera hori ez, irukoiztu egin dela gure entzuleko purua beraz. Gu pox-poxi gaude, ze datu hauek oso onak dira, eta urtea amaitzeko ezin hobeto, ez da? Noski beste korputzaldi bate, beste indar bat ematen du, datu hauek ezagutzeak, orain etenaldi txiki bat egingo dugu, baina urte berriarekin batera, urtarrilaren 2an, bigarren kafea bueltan izango da, eta hemendik eskerrik asko, entzule guztiei.
Eta ondo pasatu gabe, hurrengo egunetan, badakit herri askotan, 24 izaten dela parranda eguna, beste askotan 25, 30 leku askotan baita ere. Beste batzutan denak. Beste batzutan etxean egoten zarete. Bueno, kontua da, guk agur esan behar dugula, eta bagatu zara bueltan urtarriaren bian. Besarka destu bat entzule asko maite, zaituztegu. Keep calm and bigarren kafea.